iritsi gara azkenean hainbeste lehia, sakrifizio eta esfortzu. Ta gero iritsi gara sukaldarien ligako final handira. 7 izarrek lortu dute astez aste amantal beltza defendatzea. Eta gaur izango daguna, gaur jakingo dugu nor den Euskal Herriko sukaldaririk onena, nork lortuko dituen 25.000 euroak. Eta hementxe ditut beraz nire 7 izarrak. Maria Mundaray. Listo! Maria. Oingoan bai. Ambiziotsua naizelako kritika odiate, baina dana irabazteko gainezela erakutsi dit. Eneko ordorika! Kristona. Eltzearekin arazoak izaten ari da. Plate bakarrik irabazi aldeu, Bai. Besti usain gogu. Azer egon da, platerak ez dira ondo atatzen. Eta txarrazari gero, Geur ikusiko zue, zela merezu duten irabaztie inoz baino gizau. Paladi goiburu! Eta dudaik finalera pasako naizela. Ojo, cuida. Saria nahi dut sukaldaritza maite dudalako. Jon Iñaki Zorrarain. Argi daukazu? Dau, eskandaloso. Bilatu duzu Euskal Herriarekin dagoen lotura. Ni, takiten aiten ato, kozinatzea. Bai karrera! Kapitaina zer da, bera. Oso nada. Bai. Sekulako horea da niretzat, hainbeste sukaldari profesionalen artean final handian sartzea. Jone, txai! Bai, ez da. Ona entzea ez da erraza. Aukera bakarra daukat, baina erakutsiko dut. Sukaldaririk onena, emakumea eta gaztea izan daitekela. Oier Bonetels! Ez da erretxa izan, onaino iristea. Saltza, neiko antzekoan eriena. Eske. Gaur ideiak argi eta burua hautzen ator. Eta hementxe ditut, beraz, nire 7 izarrak eta gaur gauean irabazle bat izango dugu Euskal Herriko sukaldaririk onena norden jakingo dugu eta ze elegante zaudeten, baina zelako elegante eder kostiumek egindako jantziekin, elegante, Sorpresas beteriko final handia izango dugula. Probak sorpresas beterik joango dira. Gonbidatu berezi bat izango dugu. Eta Euskal sukaldaritzari omenaldia egingo diogu. Eta hortaz aparte omenaldia bebai. Armaietan ditugun lehiakide guztiei, sukaldarien ligatik pasatako lehiakide danei, gabon guztioi, baita familiai, baita lagunei ere, ongi etorri sukaldarien ligara. Maria, hasieratik izarren artean mantendu den bakarra. Bai, esfortzu mental gehien bat izan da. Gaur baduzu beste babes txiki bat, armaietatikan, ama eta aizpa. Bai, hori da. Gure partetik egon lasai, ze ondo ateako da dana, eta ateatzen dala. Barkatu, dakazue hautsi iguala. Ez da zalantzak aizpazeatela, Eta ama zer dio? Para mi ganadora ya. Zorte hon eta zorionak finalean zaudelako eta finalean borrokatza tokatzen delako. Bueno, Ier, zube ia hasieratik, ez Maria bezala, baina, proba danetan egin dozu lan, fin. Azken finean, hemen maila asko dago, eta jada lehendabiziko egunean igo, eta ibili nintzela ez, goiti, beiti, baina animo askorekin gaur, eta dena ematera beste behin, eta ongi pasatzera ere bai. Eta saria eskuratu eskero? Nahi nuke proiektu bat montatuen, ekazaritzari pixkat bidea, pixka bat handitzeko sukaldaritzaren bitartez. Pixkat lotura egiten segitu ez, nekazaritza eta sukaldaritzaren munduaren artean ez. Baladi, zu isilik, zure estrategia jarraituz, oharkabean pasazara, gaur ere horrela sukaldatuko duzu? Hori da nire sukaldatzeko era. Hala egiten dut lanean, hala egiten dut hemen, eta gaur ere horrela izango da, entzun. Balade, 25.000 euruk irabazi ezkio zer? Ez dakit, baina segurazki nire jatetxe irekitzeko lehenengo pausoak emango ditut. Eneko, zu baduzu jatetxea, Jaio Berri. Jaio Berri, bai. Orain irribarrez, baina orain arte, haserre horiek dominatzen ikasi duzu eta finaleraino ekarrez zaituzte. Bai. Gaur eneko ikusiko dugu haserre, ikusiko dugu irrifartxu finalean sukaldean. Ni posik etornaz da gogotxu. Gero ze pasetan dan ja ez da unire menpe, orduen... Bai, saiatuko nazondoen eitxe, bai, zer egon dabe dana emongo. Izango da agian gaur, zuk ere bisita baduzulako,
Ama eta bikotea. Non daude? Hor? Pare-parean hemen ere. Maria, bueno, ongi etorri, zer moduz, urduri? Apurtzu be bai. Apurtzu be bai. Apurtzu be, baina ni badakit ondo ingo dauela. Konfixantzi dakazu ez Pilloa da. gainera. Tranquil indizela, bera dakizena indizela. Azarratzi bai ala ez? Ez. Esaten du, bai. Posik egon... Esaten du pixkat, bai. Piskat. Ez, posik egon dizela, lasai egon dizela, indizela lan bera dakizen moduen, eta irabazlea izen dizela, zegeur berak ospatuko este Orio Parisen iretzako. Zegeur egun berezi zeda, da arro nago nire semeagaz, da ia holan balan. Arrogoteko moduko kozinerua, oi dudik etzazulauki, asko erakutsi duelako. Urduri eta serre jartzen da hasieran batzutan, baina gero irrifartxu bukatzen du beti. Finalean dago eta merezi du. Hola da bera, hola txeda. Bueno, eta Jon Iñaki, txipiroi platerrura ondikon buruan daukogu, eta Aiton Amonei omenaldi hori egin zenuena, ez da? Eurekin pentsetan zabitze gaur be bai, edo... Bai, bueno, ongo ja presente hori noski, beti daude presente, eta horrekin indarra mangui, segurazki, da, bueno, urduritasun hori ere bai, igual pixkat kanalizatzeko ere bai, ez? Ba, hortik han igual indarra berkoet. Zein ekarri dozu gaur Jon Iñaki? Zein da zurekin? Ba, arreba hor. Arreba, zela ditzen da? Maili. Bueno, ba, Maili, injarra bieldizezu be anaiari, ez da? Bai, lasai hartzeko da urduri ez jartzeko. Ni oso arrona hola ia honea eltzian. Ba, horrela esan. Bitz, ondo zan da. Ibai, zu adibidez, kasu honetan, sukaldari profesionala ez zeran bakarra. Nik argi daukat, erronka oso zaila dakatela, baina nire bai badakit sukaldean ondo moldatzen aizela, nik lehiaketa askotan hartu dut parte, eta urduritasun hori ez daukat. Saria irabazizkeo, oraindik jatetxe bat zabaltzen ikusten zaitut. Ez dut uste. Ez da, ja, bado pertsona bat saria irabazten badut, ja, diru hori ja gastatu duela. Nere semea, zadi, jungo gea, Nepalera jungo gea. Nepalera? Nola ditzen da zure semea? Danel, aitatxokin Nepalea jungo zea? Bai. Bai, eta zer rengo dozu Nepalen ba? Ba, egon elurrean. Elurretan, karo. Eta gurasoak nola ikusten dezute? Bueno, ba, arro gaude honean aldegatu denik, eta, bueno, mendik aurrea beha badaki gauzak ondo iten, eta lasaitasuna, eta venga, aurrea. Eskerrik asko. Irabaztea. Anima, Aita! Jone, esan du, zorte guztia zuretzat, denekorentzat, jozu, justu sartu zara izarren artean, azkeneko aukera baliatuz, baina finalean. Bai, azkeneko aukeran amantal beltza lortu nuen, eta kostata, baina... Eta sari irabazizkero zer egingo zenuke? Kapritxoren bat, bidaiaren bat, hemen, sukaldari pilo dagoz, dana sukaldatzen dugu, baina jatetxe duen sukaldari pilo dagoz, eta haien etxetera hurbiltzeko asmoa ere badot, horretan... Amantal hori ondo defendatu, baduelako indar berezi bat, hasierren indarra, gure jauna izan dena, gure laguna izan dena, adiskidetasuna sukaldera ekarri duena, adibidez, goraneren pare, ez da, izan zarete biak oso, ez dakit, lortu duzue kohesio bat lehiakien artean, adiskidetasun bat, giro berezi bat, eta danak maite zaituztete ikaragarri, amantal horrek badu indar berezi bat. Hasier, ze? Ba, hoxe, ni hemengo txapeldu morala naiz ez, ni hemendikan arroni joa, ordozten sukalde buska horiekin lehiatzeko gaurko egunean oso zaiogiko nuke, eta zein hobeto nire ordez lehiatzeko Jone baino, niretzako favoritako bat data. Eta Euskal Herriko sukaldaritzari omenaldia egingo diogu bai, eta dinamikak aldatu egingo dira, aipatu dut, aurretik aipatu dut, baina pixkat azaldu ingo izuet. Lehen norgehiagokan 7 izarrek hartuko duzue parte. Bat kaleratu izango da. Eta sukaldaririk onena, kontuz, sukaldari burua izango da bigarren norgehiagokan. Taldekako lan egin beharko duzue, eta taldeka lehiatuko zarete. Gero, talde irabazleak, hau da, 3 sukaldarik jokatuko dute finala. Eta bakarra izango da irabazlea. Az dadila sukaldarien ligako finala!
egia esan da oso nerviosa, no? Ez dakit ze pasakoan, ez dakit nola izangoan finala, baino gogotxut, baino nerviosare bai pixkat. Lehen norgehiagoka honetan geroari begira jarriko gara. Eta horretarako gonbidatu oso berezia dugu gaur hemen gurekin. Michelin izar baten jabea eta Dimako Garena jatetxearen jabea. Bera da, Julen Baz! Julen ez etxeo eta aspaldi, urtza ukitxo banetik, Zornotzan, taberna bat. Eta, asko lehi duet berari buruz, oina buruet famosoa baina, egonaz, beran etzin jaten bebai, eta asko guztetai da. Eskerrik asko lehenik eta behin gaur hemen egotearren, ganera holango epaimaiegaz, danak ezagutzean suertea dekot, ohore bat bertan egotea, ganera finalean hainbat aurpegi ezagun, garenatik nator, azkenean batzuk ezagutuko dozue gure proiektu beste batzuk ez. Guk ez dugu ezer asmatzean, guk eten dugune da purbet goraipatu gure ondarea eta berreskuratu galtzear dauzen sukalde tradizional horrek eta produktu horrek. Gure sukaldean gaur ikusiko dozuenez, produktu edo osagai bi izeten die printzipalak, bata kalitatezko produktue eta inguruko hornitzaileak kartzen dozkuena, eta bigarrena, eta niretzako, etxeatara hurbiltzen dozkun, salda potente hori, ez? Eta, ez da beste sekreturik. Julen, zer da gure sukaldariek kozinatu beharko duten platera? Gaurkoan ekarri dugu amuarraina. Jesatik ekartzen dugun amuarrai bet, ez da huele barazio handirik eskatuko, egiten dugune da solomoak atara. 110 salmuera baten ipini ordula ordenez, hori alde batetik, eta gero dadoatan ebagiko dugu. Eta beste alde batetik egingo dugun saltza, izango da, esne gaina infusionauko dugu urdai azpikoagaz. Hor ja, itxiko dutzuet libre, bakoitzan gustora. Niri bai gustetan jate, sabore potenteak orduan, hori izten dutzuet pista bat. Hori iragazi egingo dugu eta baster baten mantendu. Beste elaborazio bat izango da estragoi olioa. Eskaldauko dugu 20 segundos, atara, ur eta izotzetara, ondo siketu eta olioakin triturau eta lito batekin edo itxi dekantetan. Eta falta jaten azkenengo osagaia die amuarraian arrautsak. Zukadi da dekarri ez da? Dekarri dugu bai. Katzu. Ondo, azkenien trutxien jateko modue da osoan eta barruen pernile edo eta beikon azaltzeako. Eta probeta konzeptu bat, olan erdi buelta bat emunda, nahiko politxe. Hori zengo zan, gaurko ekarri dugun plater hori. Montajean ipiniko doguz dadoak, amuarraianak, infusioa azpikaldean, arrutxeakin, botako dotzeguz estragoian olioan tantakada batzuk eta amaituko dugu borraja lora batzukin. 30 minutu izango dituzue errezeta hau burutzeko. Nik uste dut dekozuen denporagaz nahikoa sobran dekozuela elaborazioak eiteko. Julenek aurkeztu den errezeta zoragarri iruditzen zait. Asko gustatzen zait lau elementurekin olako plater politu bat ateratzea. Eta gainera, arraiaren errespetua niri asko gustatzen zait eta ni nire errezetetan ere bai horre egiten dut. Julen, eskerrik asko Sukaldarien ligako finalea etortzeagatik eta gure geroa markatzeagatik. Eskerrik asko Euskal Sukaldaritzari egiten diozun ekarpenagatik. Julen, zorionak egindako lanagatik eta bide luze eta oparo izan dezazu. Eta izan da ia. Eskerrik asko Julen. Nik Julen ezagutze, azkenean, grupo baten nago sartuta gastro gaztean na, eta kasualidadez bere etxea jungian, eta beak esplikau segun bere etxeko dana, bere etxia, eta nahi pio gustatzen zait Julen egizan da. Julen Bazek argi utzi du, amuarraina pernillarekin kozinatu beharko duzue, 30 minututan, eta zalantzarik ez badago, 3, 2, 1, sukaldariok, eman zu! Azkenean aiau da finala. Baina, posik, egia esan da gustatzen zait platera. Así que nik uste ondo ingoetela, eta horrengo proba behintzat aiauko nahizela.
Beti bezala. Baladi. Bi kazuela batera. Tak. Jone hasi da ura neurtzen. Salmuera prestatzeko. Dudik gabe, lehendabiziko pausoa. Salmuera bat egitea, amuarraina sartzeko eta gatzituteko, eta ni hori egiten nuen. Osea, da teknika bat ezagutzen dudana. Salmuera kontrolatzeko bi modu dauzkate, eta izan daiteke amuarrainari xerrakatera eta salmueratan mantendu azalak babestuko duelako pikin bat, edo ebaki eta sartu. Akatsa izango litzateke, pusketak egin eta salmueran sartzen badute. Nik uste hau lehena iba izango dela. Azkenean, beha ez da sukaldari profesionala, eta nik uste olako platerak itia, goitu gero gaudela, enplatatzea eta gai horietaz, eta nik uste beha izango dela hau lehena. Normalena, tinieletan izango da, ni joatea, baina nik defendatu dut. Animo, Inari, oso, venga, animo, aurrera. Momentuz behintzat prozesua errespetatzen ari dira, baina nik uste dute esan duguna, gatzur horrekin ikusiko dugula desberdintasuna. Adibidez, Maria zati txikietan jarri du amorraina, eta Ibaiek azaleta guzti. Tiratxoa. Julenek azaldu du, samura urakin egiten dula, baina beste aukera, bai, etxean egiteko da gatzakin estali beste gabe. Gatza bakarrik. Bai. Eta, errezeta egiteko, Julenek esan duz, gatzuretan 15 minutu behar direla, orduan lehendabiziko pausua, amorraina garbitu, gatzuretan ipine, eta agian esne gaina urdei azpikoarekin edo infusio hori prestatzen joan. Eta amorraia nola garbitzen duten, bai, garrantzitsu izango da. Parekatuta daude, bai? Nik Julen asko segitzeot, eta bai itxuren adeko errezetiek, nahiko erreza emoten dugu, osea, que... Berdina ez, baina berdelarekin gauza antzeko bat egiten dut, ez dut uste arazo hondik egongo denik. Baina gaina horea da, Julenek zuri erakustea nola egiten duen bere errezetak, eta orduan saiatuko beha. Berdin egiten. Gauza da, denbora nola antolatu, zedikan pasatzen baldin bazea gauza batez, azkenian bestien galduko dezu. Maria. Eta... Gatzura egiteko, gatza eta ura berotu dituzu, nahastu soilik... Ez, nahi hotzean itia gustatze bestela ego zingoa arraia. Ordu nahi ototzean egia esan da bastante lan indet hola sukaldatzen, asko gustatzeit egia esan da nahi sukale hotza gustatzeit. Gauza kondo egitera goaz, Maria? Bai. Nire ustez erronka izaiena, zapore perfektua lortzea da. Kaixo, Ibai. Zer moduz? Epa! Oso ondo. Tate. Ez ikindu, dotore zoneta. Herrik asko, Ibai. Eroso errezeta honekin? Bai, niri asko gustatzen zaizkiden errezetak dira. Agian bate baino gehiago pentsatzen du etzalera eroso gongo. Batek esan digu, Mariak esan digu, uste dula zuzarela danetan aulena. Claro, horien niretzako oso. Zuretzako abantaia da hori? Bai, konfiatu da ditezela eta gero igual sorpresa akago, así que... Ni ez dakat arazorik horrekin. Hortaz, hoi ez da presio bat. Keba! Ez profesionala ez izatea, berak esaten du, eske, bestea profesionalak izatea, eta zu ez, finalean... Galdetu eduri. A ber, zein da profesionala eta zein berak hankasartzea egin zuen, así que eta etxera guantzat. Erexita, gainera, nik txartu egin nun, orduan ezin dut jarraitzu programan, hori normala da. Eta zuk asmatu egin zenuen, esaten genion, ez da gauza berdina, ez faiatzen saiatzea, edo gauza kondo egitera joatea, estrategia ezberdina dira. Gaurkoan, emaitzaz ziurtatzera edo sukaldari buru izatera. Hau irabaztea. Nik ez dakit enpatatzen, nik irabaztea beti. Animo, Ibai, zorte hon. Ez edo zin profesional. Edu bota juntzen etxera, nire kontra. Perfecto. Sukaldariok, 5 minutu geratzen dira. Ez zait bate gustatzen, estragoiaren zaporea. Pixkat eskaldatu, eta hotzeta, eta gero ja olioa.
Baladi! Buenas, buenas. Buenas, buenas, zer moduz. Ondo, hemen Ui, eta hori, berde-berdi? Hemen txen, hau da estragoi oliba. Beitxu, eta ez dela zer modu, zukaderin ligan asko ikasi duzu? Pilo bat. Pertsona bezala be bai. Eta ikasi zu egidez? Jo, ikasi dut, pazientzia puntu hori eukitzen, harremanen kontu horietan, adidez ni pixkat isia naiz, pixkat atzera goldizen naiz. Zara isia, zuzara, igual, nore pertsonaje gogonkonetaiko bat, ze hamen, ikusten duzuen lekun, gure baladikoten da isili baina gero, zetik, egoten da, riki. Oier, zu nola ikusten duzu, baladi alda favoritua? Oso ez, Bai, ez esan da, oso konzentratzen zure galderak. Nik asko prestatzen dut, eta garaile bezala ikusten dut, baina agian pasatzen diogu ere. Hemen denak kolokan egoten alda, taldekako lana bada. Eta, orduan denak berdin zaudete? Oier. Hau potentea da, Hau potentea da. Denek badugu gure potentzia, depende frogak. Haulena zein da? Haulena, agian ibai ez delako profesionala, depende ze froga emeten dizkiguten, baina agian hori. Baina, plateronak aukeztu ditu, eta baten bat junda etxea, bere ondoan zegoela. Bai, bat aukeratu behar da ez, eta ez nez bestekin sartuko, piskate potentea guztien itzen intuztalako ere. Erantzena beti argi. Bai, beti argi. Oia da gure poeta. Pentsatzen dut, baladi favorito hon bat dela azken finean, ez du sekulan trabarik egin, ez du karaktere potenterik ere, gozoa da biziki, barregarria, eta ganera biziki onge egiten ditu gauza guztiak, beraz, bai. Bai, niretzat oso klabia dago irabaztia. Bigarrengo proban ekipo oso potentia sortu, eta alba da irabazta foto. Estragoi gehiago eskaldatuko, kolore gehiago emateko. Piskat berde. Ez guztiz berde, baina bai piskat berde. Sukaldariok, 2 minutu geratzen dira. Bueno, elementu guztiak ditut martxan, iragaziko dut olioa iragaziko dut, gero ez negain infusionatua iragaziko dut, eta izango ditu dira elementu guztiak iaia prest. Bai, jazta. Jazta, puntuan jarriko ez saltza hau. Urduri daude, baina, bueno, ahi da aurrak atean. Kontzentratu daude, baina, baina, garra platerak Bai. Ondo ateako ia. Ez da erreza olako produkto gitxigaz olako sukaldaritxi eitxi ez. Oso noblie, oso kompletoa, alde batera. No me gusta. Beste parte bat. Kaixo, Maria. Kaixo, Maria. Epa. Hacemos. Ondo, ja enplatatzen bukatzen. Otza? Bai, bez azkenean, nik uste platero hotza zala Hotza. Eta horregatik, osteko... Vale. Azkenengo momentu arte utzi etizapori hartzeko. Eta olaia... Hori garantzitsua da, ez? Bai, eta zapore hona dauka, azkenean laga eta hori funtzionatzen altan denbo gehien, eta baino marien bertido batekin jazitu anoztuko zan orduan. Garenak egiten duen lan hori ingurumena zaintzenaz, berak baditu gainera matxak, bere txakolina egiten du, uste dut Julen egiten ari den lan hori garrantzi handiko dela, bai guretzako eta bai sukaldaritza mundurako, eta kontutan uki beharrekoa da hemendik urte batzutara. Segundo geratzen dira. Proba bin behar da. Ez dela ez dakik ondo lango dan. Bost, lau, iru, bi, bat, denbora! Sukaldariok utzi tresnak eman urrats bat atzera, egindakoa eginda dago! Ema usan da? Bi? Bi behak indu mesena, baina hori jarri atazkenean. Badakizue lehen norgehiagoka hau eta gero zuetarikoa finaletik kanpo gedituko dela, eta beste bat, honenetan onena, sukaldari burua izango dela bigarren proban. Bai, biziki pozik nahiz egin dutan anarekin, olioa biziki berde galditu zait, eta koloreak ateratzen erdira, eta pentsatzen dut horrek azta idun dutela platerean. Bai, egindakoak egia zan, aukera igustitu da horra segitzeko. Lehen dastaketari hasiera emango diogu sukaldariok zuen zenbakia entzuna ala, hurbildu zuen platerarekin, mesedez. Batarekin hasiko gara.
Bata. Maria. Bai, niretzako privilegio bat izango zen gaurkoan irabaztia eta txokalde buru izatia, baina azkenian ikusten nivel asko dola eta edo zein ikalila izan. Tranquili bilizara, ezta, Maria? Bai, guztua. Azkenian, detaileak usten un importanteak izango ziala hemen, da gehien bat hortan sartu nahi bai, detaile munduan. Nik beldurra naukan, ze bukaeran epelatzen nukan, eta uste nuen ez zinela iritsiko. Pentsautan ekan aziratikan ja hor nekan bola osten, eta azkenen momentura arte zapori hartzen nahi nun, azkenean behak izan du zapore fuertea gustatzaiola, eta horretik azkenen momentura arte horre ukidet, zapori hartzeko. Bueno, nire uste zakatx bat da esne gainaren testura. Julenen esne gaina krema fin bat zen, iaia zopa baten modukoa, eta amuarrain arrautza pila bat zuen. Eta hemen, amuarrain arrautza gutxi eta testura... Jogurran antzerako, ez da? Jogurran antzeko... Bai, jogurran testura hartu du. Zaporea hona dauka. Testura ere, ez da txarra berez, baina Michelin izardun plater horrek beste testura bat zuen esne gainean. Baina, arraia lantzeko modua, fina izan da. Oso ona. Hartu zure platera, Maria. Nik uste ondo, guztua, no? Pizka saltza espesua, baina, guztua, zapore ez da probaude eta goxo zen. Batetik bira. Neneko. Bai, gustora ibilna. Errezet ikusiotenien zein dan eta niko errezazala, zikeran azten azbetia buruet gehiago korritzen, eta gero tranquila ibiltzeko, ez? Lehen abokatu dozu, eneko? Bai. Oso ondo? Zu gustora ibilna? Gustora, harin? Karo, arraine esatitxu baino harina, bai, minjot ja ure irikitzen, da nati jarreduzi duten pernilegaz, eta denpori irabaziot. Baina, arrisku txiki bat hartu duzu, plater lauean jarri duzu. Bai, horretara torgara, ez? Finala da? Bai, Julenen platera, beste plater batean zegoen. Bai. Nik esne gainaren testura ere, agian pikin bat lodi, baino platerarekin asmatu duzu, platera eratzarekin ere arriskatu zara, baino jokaldian ikuste du ondo amaitu dela. Asko gustatzen zait plater honek duen oreka muarraina eta urdaiazpiko zaporearen artean. Benetan oso fina. Hemen ez dago zer gehiago esan, testuraren kontua esne gainean bai dela ez dela Julenek ekarri duena, baino gainontzean borobila, eneko, lan hona. Herrik asko. Ez, kaina, buru etzartu uste kreminagaz, baina, zotu uste igual irabazkotenik. Irua, baladi. Pozten naiz, nire adizkidek oneran ez dela pentsatzen, dutela. Baina hori da, ikusi dutelako nire lana, eta nola egiten dudan lan, ez dela zuten hori izango. Badirudi, sukaldea zuretzako terapia dela. Hasi da proba, eta nabarmenduko dugu, baladi, patxaraz, atera ditu eltzea, gainontzekoa pikin bat azkarrago korrikasira, balai atzetik, lasai, eta emaitza fina, plateraratzea, ezberdina hori bai, hau ez da ere Julenek ekarri duena, baina estetikoki oso zaindua. Hemen be ekilibre puntua urdaiazpiko eta esne gainean artean oso justua da, oso politxa. Agian igual katz puntutxua esatearen amorrainari, itxintxo bat igual zuk igarriko dutezu ezta, baina orekan eta dana batera, niretzako de olio berdeak ematen dio beste bi urdaiazpiko eta amorrainaren zaporeak oso ondo uztartzen ditu, oso ondo borobiltzen ditu. Nik zerbait esatearen berdin, esne gainaren testura, kremarin bat izan beharrean, testura hartu dizue hori oztutzeko garaian askotan, airea sartzen badiogu edo pikin bat murrizten badugu, beroarekin gerta daiteken zerbait da. Ez dago, zer esan, plater borobila, Julen arro egoteko modukoa. Epaizek entzunde, nik uste dut baladi, azkenean epai honen arban dabe, eta niri egaren bat imistia, naz ikusten eurekaz irabazle. Jon Iñaki, mesedez? Haineiz behitzen baladi dakatezkoian da noixan behibintziot, baina, nahiko pareko goaz. Hemen ere, oraintxe baladiri esan dioguna, amuarrainak integratuta daude, esne gainarekin Julenek planteatu duen bezala, eta hori eskertzen da. Azkenen kopia bat zen, eskatzen genuena. Baina nik uste hemen kontrakoa. Hasieran gatza gehiegi sartzen da boan. Eta gero geritzen da amuarraiaren zaporea. Suabe geratzen da uteran.
Baina lehenengoko gauza, igual Urdaiazpikoa ikusten da oso nabarituta, ezta? Eta gero berriz ere Urdaiazpikoaren koipe hori, hauan geratzen da pikin bat. Baina textura oso fina da, kreman textura oso fina da. Aurkezpen ere bai. Bai, eta Amuarrainaren lanketa ere, gatzuraren puntua oso gorobila. Platereratzea ere, batzuk arriskatu zarete, kasu honetan antza gehiago du, zentzu horretan. Aukera haude, plater bat, azkenian Amuarraian azalan kindi joan bat, ez, marmolado itxura hori dakana, ez? Eta, bueno, hor aurkeztu, bi plateratzen ditu bat txurian, da azkenian horrekin gatu naiz horratikan. Eta horratikan, egin. Bai, zenen kontraste gehiago dago. Bai. Oso borobila. Baina plater fina. Eskerrik asko. A ber, ez da erraxa jakitia, azkenian hogeita hamar minutu neozer gauza aldu pasa, edo katzekin pasatzezea, edo zein akatxek azkenian eramango izugu etxea jutia, ez pasatzia finalea. Bostaren txanda, Ibain. Favoritoa niretzako, teknikoki baladi da. Niretzako beste pauso bat gorago da. Hemen detaile txikiak nabaritzen dira. Daude osagai bakotza jarrita bere... Ez dago xehetasunarekin jarrita, ezta? Aurkezpena lehenengo gauza begiradakin jaten dugu, eta hemen ez da itxura politori. Bi gauza ikusten dituna, armen bata olioa kolorerik ez duela. Olioarekin plateraren bastar batzu zikinduta daude. Kontu zibile dugu olioak gehitzen ditugunean platerean, olioa ezpada saltxaren barrura erortzen, bazterrean olioak platera inguratzen du. Eta ezpada propio egindako zerbait, nabaritu egiten da. Eta geho oreka, amorrain pusketa txikiak eta kriston krema pila. Krema gien apurtxo bat loditxua, eta esan dozuna nahi pentsaut ez zaukola inbeste olio, baina egia da, ez zaukola badauko, baina ez dauko kolore larreiko bizixa, ezta? Testura zerbait ez zuzendu da, naiz testura oraindik ere badan lodi xamarra, gainontzeko gertatu zaien bezala, baino zaporea badaka Urdaiazpikoa, baino agian ez Julenek eskatzen zuen behar beste. Bai, oreka hori ez da. Bai. Detailera goiez esaten dugu moruen, eta azkenien, ben detaileak... Bai, ez dago elementu txarrik, dana dago gero bezala, baino... Baino, esan gendun xehetasunak, ezberdinduko gaitula, ezta? Oso ondo. Eskerrik asko Ibai. Esan diatenez, gauza guztietan akatsak zeuden. Bai esnegaian, bai platean, bai arrautzako tatzerakoan, bai ez dakiz dena gaizki zegoen. Niretzako platera oso ondo zegoen. Daien erizpidea da, eskerrik asko, onartu, eta listo. Zemakia, Jone, mesedez. Amuarraina eta pernilaren uztarketa hori oso erakargarria iruditu zait, eta ondaterako zait. Ere desoreka zaporean. Hasieran badirudi Urdaiazpikorik ez dagoela esne gainean, eta gero geratzen da koipea hemen. Egur desente, ezagi koipearekin infusionatu den, zuritu duzuen Urdaiazpikoa, tokatu zaizuen koipe gehiago edo gutxiago, baino badago bukaeran zapore kaineroago bat, Amuarrainari desente jaten diona. Nik esango nuke indarra, falta zaila, ez? Janditugun, dastatu ditugun besteak bere pertsonalitatea zaukaten, bai... Amuarrainari, ez? Bai, orokorrean, ez da? Bai esne gaina, bai amorraia... Ez dago olio pitxin bat gehiago igual bota donik faltan. Zoin hartu dute apurtxo bate bereaz eta apurtxo bate lagundu dutzo, ondo lagundu dutzo platu bai. Amuarraina arrautz horiek, oreka pila ematen diote ere bai, eta batzuek gutxi jarri dituzu, ez dakidu zergatik. Julenen platera, josita zegoen. Amuarrain arrautzez josita zegoen azpia, eta batzuek, lau bost arrautzatxo jarri dituzue. Eta hori akatxo bat da plater honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jone. Ez nago zadoz epaiekin. Uste dute nire platera oso ondo zegoela. Ni frogatu dut dana, amuarraina frogatu dut, esnegaina frogatu dut, estragoi olioa ere frogatu dut, eta dana zegoen oso ondo eginda. Zazpigarrena.
Bon, estetika, bakotxak bere gustoa ditu estetikan, beraz pentsatzen nire ere ongi gelditzen dela. Ez da Julenek egin duenaren kopia formal bat, baina nire maneran atxemaiten dut ongi dela. Bueno, hemen bai zer desberdina ez da? Bai. Zuko zuan presentatu duzu? Olaxen hobeto pentsatu duzu zalan geixa gustatzen jatzun? Eukan ditut arazotiki batzu ganitarekin kostatzen zitzaion pixkatarka egitea jainaren aragiari eta suntsitu ordez nireago izan dut hola eman. Moa jaina gordin uzten direlarik importantea da ere izaitea masta hori hauan, ez? Pixkat ukaitea hori, importantea da horrekan atxemaiten dut. Beraz, erabaki zentzuarekin hartut erabakia eta pentsatzen dut begelitzen dela holan. Platerak sekulako indarra dauka. Baino, horren beste indar dute elementu guztiak oso ondo orekatzen direla beraien artean. Eta nik uste dut Julenek esaten zigunean bere platerak berez indarra behartzuela, honetaz ari zela. Bai. Esne gainat urdaiazpikoa, baina olioak orekatu egiten du. Testura amuarrainen arrautzak txaitatxak hauan lertzen. Eta gero amuarraina nahiz ez duzun txikitu eta hori ere akats bat izan ziteken, goxua dago testuraz. Goxua dago, olioa dago oso ondo egina. Gatzpuntua, eta zapore aldetik, hemen, baina oso ondo orekatuta. Bai, oso ondo platera. Eskerrik asko, Oier. Eskerrik asko, Oier. Pentsatzen dut agian Mariak irabazteko duela. Jaina ongi ez da gutzen du Mariak eta badak ezki gauza horiek teknikak ongi lantzen. Epaiok erabaki hartu behar duzue. Pentsatzen bai izango gala, baina jo nire arriskoan ikustet. Oierren amuarraina, ez zegoen Julenena bezala moztuta laukitxotan, jarri ditu xarrak. Imitazio proba batian, ez zago, hori ezin da onartu. Epaimaikideek hartu dute erabakia dagoeneko, eta berehala jakingo dugu nor den sukaldarien ligako finaletik kanpo gelditzen den sukaldaria. Apena hundiz, esan bezala, zuetako 6 igaroko zarete urrengo fasera, eta etxera joango dena. Pentsatzen dut agian Ibaik konen dituela arazotxo batzu ez, gogo bat ditugu sukaldaritzako kode batzu, bena bera materra da. Ibai. Ibai. Asko, esango nioke, epaimaiari. Irakutsi daten gauza guztiak eta komentarioak, nidenak hartzen ditut, nidenetaz ikasten dut, eta listo, nik behaiekin ados ez egoteak ez du esan nahi ez dudala ikasten. Lasai egon Ibai, oso nasea. Hortxe, ama, aita eta semia. Venga, oso ondo. Ibai, profesionalen artean lehiatzea, izugarrizko nivela ematea ez da gauza erresa, eta zuk hori guztia lortu duzu. Azkenetariko saioetan lortu zenuen barrera sartzea, izarren artean lehiatzera, eta gainera finalera heldu. Eta detaien txikienak ere eraman zaitu gaurkoan etxera. Bai. Baina hazen olako lana, hazen olako bidea. Bai, ni harro nago, oso ondo pasa dut, lagun pila egin ditut, asko ikasi dut, zuen gatikan eta nire taldekideen gatikan, eta nik kontentu nijoa. Platera ona zegon, ez zen txarra, bai zituela akatsak, kontentu nijoa, etxera. Tira ba, sukaldarien ligan gaurkoan, amantal honek ez du jaberik izango. Amantal beltza utziko duzu Ibai, eta inor ez da jabetuko 5 zenbakiaz. Beraz, eskerrik asko, Zuei. Euskal Sukaldaritzari egin diozun ekarpenagatik, Ibai. Ba, mila esker. Bai, aio. Gure ekipo. Ba, nik uste dut ondo egin dudala. Egin ditu da niru platerak etxuriz jantzi eta hiruak ondo zeuden. Azkenekoarekin ja beltzea jo nintzen. Taldeko lanetan nik gustora sentitu naiz. Batean galdu eta bestea irabezik genuen arren. Eta postrearekin defendatu nintzen aldizan nuen bezala. Eta aurreratu da nuen eta favoritoetako bat bota nuen kalera. 6 sukaldari gelditzen zarete finalean. Eta orain, onenetan onena nor izan den jakin behar dugu. Urrengo proban, urrengo norgehiagokan, sukaldari buru nor izango den jakin behar dugu.
Sukaldarien ligako finaleko sukaldari burua da... Oier. Oso pozik. Bai, argitu nago asko ez duen espero, jendeak gero gradetan aipatzen zen, eneko baladi, ez dakitzerta oie jatera da. Kriston sorpresa. Ba, enun espero oierrek irabaztia bila esan da. Zure platera gastatu dugunean, aipatu dugun bezala, zure platerak duen indarra, da Julenek eskatzen ziguna, eskatzen zizuena, eta gehien gustatu zaiguna dana batera dastatu dugun unean. Nabarmentzeko azintzapore duen zein indar dituzten elementu guztiak, naiz ez duzun jarraitu Julenen plateraratzea, plater gonena, plater goxoena zure izan da. Mire esker. Euskal sukaldaritzari omenaldia egiten gabiltza Oier, eta privilegioa izango duzu bigarren norgehiagokan izan ere, sukaldari burua izango zara. Zorionak. Ba, egia esan da, Oier zakindundik anarrapau azkenean, pertsona oso iretia da. Eta, ba, pentsatzet igual beste talde buru jarriko dela, beste taldeko sukale buru jarriko dela, baina zakindundik joko un. Sukaldarien ligako finala aurrera doa, lehen norgehiagokan geroari begira jarri gara, eta Oier izan da onenetan onena, eta horrek esan nahi du, Oier, orain zuzarela sukaldari burua. Nola sentitzen zara? Lehen da biziko egunean bezala, ez? Egia da. Bueno, badakizu ze ardura dakazun, ez da sukaldari buru izan da? Bai, ardura bai kristona, ez? Bai, arduretako bat izango da adibidez, sukaldari buru aurkarian nor izango den aukeratzea, ez da? Epaimakideok? Eta hori egin beharko duzu, ongi pentsatu norra aukeratzen duzun, zure parean, elkarren kontra lehiatzeko. Finalean gaude, Oier. Nor izango da kontrako taldearen sukaldari burua eta zergatik? Kontrako taldeko sukaldari burua izanen da... Jon Iñaki. Jon Iñaki! Badirudi lako azken aldian pixkat larri ibilizela pixka bat edo lan, ez? Azken finan horregatik, errestasunera joan naiz. Azken finan sobera pentsatu gabe ere. Bueno, zakita, azkenari Ibai nik horregatik jarri nuen aurrekoan, eta urrengoan oso ondo intzun baita ere, da irabaz intzun. Así que, bueno. Behin gaizki tiak ez du nahi izan urrengoen gaizkin berdetenek. Tira, bigarren norgehiagoka hau, taldekakoa izango da. Ados, aipatu beharko duzue orain, Oierren gandik hasita, norekin ez duzuen nahi kozinatu. Oier. Norekin ez, Oier? Mariarekin ez nuke nahi. Mariarekin ez. Zergatik? Askotan ibili girelako elgarrekin azken finean, ongi ezagutzen gira, pentsatzen ez girela kompatibleak besterik gabe. Imaginatzen du jaugurako zila. Oierrek azkenean erekin ez du nahi relazioak euki, orduan imaginatzen un nahi jarriko zila. Jon Iñaki, norekin ez? Baladi. Baladi, Jon Iñaki, Oier... Non nahiago zenukezu, sukaldatu adibidez. Jon Iñaki. Honenak beti nire albon, honenekin ere lehiatuko dut final hori. Oso duina. Jon Iñaki. Jon Iñaki. Ez da, inorrekin ez tenai ez in. Osea, nik danak iniko nuke guztua, baina batekin esan merrolden bat, bueno, Maria azkenean lanian dakat. Eneko kine bai, bueno, ezagutze, zeberekin ikasi nun. Oier, norekin ez? Enekorekin ez. Enekorekin ez, zergatik? Ez dakitarako zer prestatzen ari diren, ez? Orduan, badazpada ere, zurekin ez. Vale, perfecto. Hagen kontrakoa egiten dute edo... Ni Oierregaz beti konpondu naz ondo eta ez tegot inungo arazorik. Jon Iñaki, norekin ez? Jonekin, igual. Jone ez. Zergatik Jone?
Eta giti guara afinidade kontuatik baitare, o... Afinitatea, filina. Jo, niñaki nirekin ez dauela kozinatu nahi, hori da enauelako ezagutzen. Sukaldarien ligan bizitzan bezala, eta are gehiago finalean egonda, gustatzen edo gustoko ez ditugun egoerei aurre egiten jakin behar du, eta gaur kozinatuko duzue nahi ez duzuen pertsonekin. Programa beti azkabolako detaileak eta enau harritu, Ikusi dut taldeak nahiko orekatuak azken finalean, agian ditugu karaktere gehienak gure taldean pentsatzen dut, beste glasiago dira, baina mailaz biziki orekatua da. Sukaldarien ligako finalean gaude, 25.000 euro daude jokoan eta Euskal Herriko sukaldaririk onenaren bila gabiltza lehen norgehiagokan geroari begira jarri gara eta orain, bigarren proba hontan, nortasunari begira jarriko gara. Azken finean ezin gara geroari begira jarri nondik gatozen jakin gabe, ezta? Hori da gure nortasuna. Eta bigarren proba hontan omenaldi berezia egingo diogu Euskal Sukaldaritza berriari 1976an sortutako mugimendua. Bertan ezagutu genituen edo ezagutzen ditugu gaur egun ere sukaldari oso bereziak. Adibidez, Hilario Arbelaitz, hementxe izan genuela Sukaldarien ligako lehen saioan, Arginano, Artzak, Subijana, ezta? Eta hauek egin zuten ekarpena izan zen izugarria. Ezagunak ez ziren osagaiak, zaporeak, testurak Euskal Herrira ekarri zituzten. Eta horrek eman zion gero Euskal Herriko sukaldaritzari mundura zabaltzeko indarra. Pedro Subijana eta Juan Mari Arzak Frantzira joan ziren Nobel kuisinako sekretoak ikastera. Baina beraiek ere aita bat eukizuten. Eta aita sukaldaria Luis Irizar izan zen. Eta zein da Euskal Sukaldaritza barriaren dekalogoa, ez? Simplizitateaz kozinatzea, kartak murriztea, inguruan daukogun produktuak erabiltzea, sasoikuak diesenak, eta, teknika barriak aplikatu, ez? Da hori da gaur nabarmendu beharko dozuena zuek bere. Egia da, sukaldaritza berri horrek eman ziguna, ez dela gutxi eta guk eman nahi diogun, ekarri nahi dugun ekarpena sukaldaritzari ere, ez dela txikia, noski. Eta zuen ekarpenak ere nortasuna izango du, seguru baietz. Iruna plater kozinatu beharko dituzue, zeintzuk, Aitzol? Luis Irizarren txangurro krepak, Orein Azpizuna bere osagai guztiekin, eta Tatus Fonbellidaren petixuxak. Baina, ez dugu errezeta tradizionala nahi. Zuek, zuen ekarpen eta interpretazioa egitea nahi dugu. Alegia, 3 errezeta hauek hartu, zuek nahi duzuen moduan landu eta kozinatu, eta ondoren aurkeztu zergatik egin duzuena. 65 minutu izango dituzue iruna plater hauek kozinatzeko, ados? Lehen platera 30 minutu igaro ondoren aurkeztu beharko duzue, bigarrena 45 minutu igaro ondoren, eta azkena denbora bukatutakoan. Badakizue bigarren norgehiagoka honetan, talde irabazlea zuzenean 3. probara pasako dela. Hau da, 3 sukaldarien artean jokatuko duzue finala. Ados? Talde galtzaia finaletik kanpo geldituko da. Zuen ekarpena espero dugu, gustu handiz eta nortasun handiz. Beraz, prest baldin bazaudete. 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Vale, zu txangurroarekin ongita, zu aragiarekin. Txangurro, tipo canelo con el elastic este. Bai. Berotuta, oztungot. Bai. Eta tipo caneloian forma. Eta barruan relleno de txangurro. Bai, yo pienso que sí. Desmenuzado con tomate eta tipulakin, ez? Kengo neke espuma bat kastainakaz. Bai, da, zifoian emateko, ez baita oso harin kremosoa, ora potxoloa, eta gero. Gero frutu gorrizek, zagarra saltio apurbe. Hori da. Ekin ingo ditut, buenoritu batzu, oza, masasu ingo ditut kener batzu botatu freia itzera, eta gero ingo dit kremosoa eta postea platerean, ez? Oza, krem patizier bat, txokolatea gazta de pasenan. Bai, baina en plato de... En plato, oza, en plan repostería. En mikroondas pintzen denpora. Moztu uregaz edo? Ipini fondu bat, bai, plato ondo sakon bat, ura aztean, eta moztu baki pixko bat, eta mikroondera bai.
oso ongi ikusten dut taldea, Maria gainekoa da, Eneko aragikoa da, ni gozoarekin ongi moldatzen naiz, eta petisoak kudeatzen ditut, beraz, bagoaz, hola antolatzen gira, eta biziki kontenez dutan taldearekin froga honentzat. Vale, zutrepak intensiko zea, ez? Paraskiak eta zu zuretzako berri duzunak, eta nik saldaiteko baita ere oreñantzako, bale? Tijarria pasta txusa egiten, bale? Eta gaietan krakerra egiten dugu baita ere, eta esne gaina batitzen jungo baita ere, bale? Venga. Niretzako, hori bai. Ni jarriko naiz oreinakin, pixat saltza eta, garbitzen eta hori dana. Gero jone jarriko dut amerikanar saltza egiten eta txangurroa eta hori egozten, pixanaka. Eta, baladi, pasta txuisa ingo eta azken burukoakin, hasiko gara. Oreinakin ingo dugu, hoxe, salda oso potente bat. Ikusi dut adibidez, Joniak ipikin bat ideak garbi, baina urduriago. Ni ohitu da nagoela egiten. Nik emango eta kanpotikan itxura bat galduta nagoela, baina azken nago galduta. Joniaki, zein da apostua? Apostua da oreinakin, salda frambuesasko salda bat ingo dugu, osea, aziotasun hori edukitzeko, eta hoxe, kastaina pure bat ingo dugu, eta, sagarrak seguramente salteauta igual azukerduzietekin, edo... hemen, esto, denboa zertako. Ez, demorarik ez dago, eta bakizue gogoratu ordu erdian lehenengo platera aurkeztu behar duzuela. Zerre barik emaiti? Joneki, eta taldekideak ideak argi, bai Jonen eta bai Baladik? Bai. Bai, bakite ez da, ze elaborazio egin behar dituzten, prozesuak, teknika ezagutzen dute. Baita ere ikuskatzen egon naiz, baita ere bakoitzan moda dituan. Argi daukagu zer egin, baina ez dakigu zer aurkeztu lehenengoz. Nata Eneko zuretzat, ez? Bai, hementxe. Hola, txaka. Pentsatzen dut, hasiera batean kastaina gero idekita gurinarekin pasatzen ditugula eta gero krematu, bale? Ongi potxolo gero krematxo galitzeko. Perfecto. Dinamiki eiate guzteu, bapez. Azkenien final baten gauz eta nire kabuz gurot egin lan, ez? Azkenien nahiko pertsonala da, zuk ondo itxen bat zuzukire basko zu, baina taldekideen artien arregle behar izena gero finalera llegetako, ez dut ikusten oso ondo. Sukaldariok, 10 minutu geratzen dira lehen platera aurkezteko. Arduran, bai, nekoa ez. Gaur dena da importante eta dena da ardura azken finean, beraz dena ematera beste behin, ale. Kaixo, Oier. Urduri, Oier. Ez oso pozik. Taldearekin pozik? Bai, biziki pozik. Zenituan nuen bako zerrekin nahi zen ikutela azken finan. Beraz, kriston talde potentea dut, biziki konten naiz eta irabaztera joan gira. Talde honean zaude, Mariarekin? Bai, noska, espaldi pasatzen, hasiera baten pasatzen ez, eta gok plazer jantia bat aberekin lan egitea ere. Leheno beste gauza bat esan dezu eta? Hemen agian estratikatzen ere. Nor da hemen estrategia? Gu edo, Oier? Agian komplikatzen azaigu abentura ez, beste karakterekin baina pentsatzen dute, hobeda egiten aldugulan ere bai, karakterak beti hona dira aukera egiteko eta frogak irabazteko. Nik uste, maske sukaldari buru bezala azkenian bakoitza bere platera egiten nahi dela eta bakoitza individualago zela. Oierrek nik uste banatu ditula bakoitzak ondoen egin dezaken platera. Oierrek hartu du azken buruko petitxutxaren teknika, agian ezagutuko du, Maria arrain eta itxaskekin. Berak esan da, aritzen da guztuen, eta eneko da, lau bider, lau kotxe bat egon da. Danari ematen dio. Honek zema denpora inaldeu? Pillo baitia eta listo. Ez errexengo apuria. Zemos. Ondo. Bai, dana deko eta burbetan toletute. Kastainak egosten hau. Kastainak mikroondazian. Egozikotez, bai, da gero ja amendekote nati irikitzen, tritureko gu, da hi albagun eine espumantzeko bat. Eta gero sagar salteau bat, ardau brandi apur bat, ardau gurri apur bat, pinoi batzuk punteko txatez krokanti apur bat. Nastu gutxuzu? Bai, krokanti apur bat. Ondo? Gero frutu gorrizek hola, normal, eta gero sartu otau apur bet branditan. Puntxazoa. Sukalde buruarekin ondo? Gustora. Oso gustora. Hemen beti buelta bat emotetza zue, eta edo zer esan da, be? Gaur positibo da. Bai, gaur oso positibo. Ama etorri eta asarratzen. Amak ezin dizu asarra ikusi, ez da? Ez, por si acaso. Ez atara hori bertxinoa, Neko ez da asarratzen sekule. Zer botere da kasu? Zailo barrin ez du asarre lan egiten? Ez da asarratuten. Eneko biltzen da txistu ejoten, dantzan. Oso posik, beti, sukaldari zen beti posik. Beran bizitza da. Hemen beti asarre, Ogilia? Ez. Etzen du beran burua asarrez, baina ez dau asarrez. Gaur agian ama eta etorrita. Emozionetuta. Serio da. Serio da, baina konzentreta. Jo, nientzako
tarteko dana isen da. Ez kriston apoio hor gradan, bai Maria, bai ama, eta jo, oso berezize, ez? Egunero hongo bazien, igual hau diferenti izango zen. Aladi, oreña ingo dute. Vale. Oreñakin lehenengo? Bai. Kriston garbiketa da bile oreñakin, Minaki. Bai. Oso txukun garbitzen. Vale, ure kastainaz. Nekozu? Bai. Gauza bat. Jota. 10 minuto baino gitziago geratzen dira, Ja. Sukaldarien gainean egon behar da sukaldeburua, eta sukaldeburua taldea antolatu. Eta esan zer egin, zer aurkeztu, nola, eta gauza horiek. Korrika berzeka ibiltzia da, azkeneko momentura arte gora ibiltzia, sukaldari oso normala da, eta horrek ez duna izan gaitxi da honetan. Sukaldariok 5 minutu geratzen dira lehen platera aurkezteko. Utxin da, ala, Jon? Bai. Bai da. Hau sobran? Kendu platera. Kendu platera, gauen dio, kendu platera. Egia da, sokaldari buru batek hartula, pazientzia puntuari, lasaitasun puntuari, eta momentutan, pasatu digu guri, nervio txiki hori. Nola nahi zorritik, bitan. Sukaldariok 2 minutu geratzen dira. Gutxara. Baladi. Uste dut Jon Iñaki azkenengo momentuan urduri jarri dela, eta pur bat kontrola joan zaiola. Darle calor. Tierra, hay que darle calor. Zelan zoazte? Labean, pergarri. Ikusi dugu oreñan barrokua nahiko hotza zela da labea sartu dugu, berotzeko. Eta nolako nivela dagoen momentu honetan, eta gu ere perfekzioa nahi degula, guretzako akatsa. Espumi ezelan guzuen. Esnearekin esneak ere ongi emulsionatzen du, ados? Esne gaina, baina... Esne gaina, badeko kastaina sartzen hau. Ados bikain, gero irabiatu ongi, listo izaiteko, bale, kolatu, eta pasten dugu zipoian, bale? Hain sagarra salteatu eta piñero, hoi tradizionala da. Hoi baloratu beharko du, a ber. Bai, a ber, noraino eramaten dute... Interpretazio punto hori izan. Sukaldariok 2 minutu geratzen dira. Estan platetan joangona? Oreñaren bertsio bat izan ziteken ere bai, gurin pikin batekin, risolatu, gurin hori gorritu, oreñari eman puntu bat, oreña gorritu gabe, sagarraren zaporeak eman, eta transmititu, garai bateko Frantzia eta orain Norvegiatik eta nasten diren korronte hori gustartuz. Aurrekoan, deneko saiatu zan hori egiten da gaizkatetan. Bai, egia da. Beste azkizun horrekin ez da. Bera, solomilloa klasiko markeko gu, mantekilla pur bategaz. Azkenin harinako biderrien atentzioa itxustien. Nabela klabeu puntu eta gaur saiatuko naz. Trintxekot? Bai. Bale, pixka bat, Potxolo, pixkat potxolo. Ongi ez, hola pixka lontxatuta. Eskubita. Nik ez dut interpretazio lan handigirik ikusten, ez alde batean, ez bestean. Ez que plater berdina atera behar dute, Plater berdina. Alde batean eta bestean. Sukaldariok minutu bat geratzen da. Un poquito aquí, pon un par de trozos hori da bat beste bat hemen. Oierrek ez dio bokila jarri, sifoiari, eta karga jarri aurretik manipulatzeko erraza izateko ni bogia jarri. Ni nahi bokila jartzea. Ni hortako nahiko maniatiko naiz. 5, Laguntza behar duzu? 4, Ez. 3, 2, 1,
eraman urrats bat atzera. Platera txukune iruditu diate, tekniki dau, bai. Azkenien Luis Irizarrek orduntxe ez ban ibiltzen. Zifoirik, ez? Hori Ferran Adrian kontu da. Beraz, hemen duzu, sakarrak landuta pixkat salteatuakola, zukre pixka batekin konpotatuak. Badare, adana, alkohol pixka batekin marinatua, gero genetikan emana olola kondimentu bat bezala. Arragia bere puntuan, guren pixka batekin erikatua ere, zartakian, bere puntua pasakabe. Eta egin dugu gaztain krema bat ondoan, pixkat saltsak izan hori guztia, boro biltzekoan, nota ziduratuak bat direlako, pixkat laguntzeko hori guztia, dasatzen duen dizuet. Oier, konpota, ez da gauz berritzaile bat. Ados. Konpota nik amonak nire nun. Ados. Oendala 30 urte. Espuma bai. Ados. Eta erabilitako teknika orinantzako beste gabe sartaian egin dezute. Bai, esaten egin dugu pixka bat gurinarekin azken finalen likatzeko bukatzeko aragia. Puntua aldiz oso ona dauko. Puntu ondo dago. Baina aitzolek esaten duena, interpretazio bat eskatzen den momentuan, pikin bat, klasiko edo tradizionalegi, konpota bat pinoiekin, mugurdi batzuk erdiragin, da platerean jarrita, platereratzean ere interpretatu ditzakezue 1000 moduz, gauz batzuk egiteko. Aparrarena, erostez hori zen bidea, aragia hotzen. Eta itxura, erdiko di. Bai, platereratzeak ere zen, horrendik badira 2 plater, eta denbora aurretik. Ongi. Karo, ezin da, milagoreriko 30 minutu deko zuz, solomillo bada, punto. Kastaina tauz, ez da beste gauzean dirik, orduen. Egon danagaz nahikoen jogu. Boi, ontxe? Iñaki, mesez. Vale, egin deuna da... Bueno, azkenian Irizarren platerak osagi asko dazka, ez? Eta, bueno, guk egin deuna da, hori bueltat eman, da pintoresku haua bihurtu baitare, azkenian, hori... Golpe batzu, aziotasuna emateko baitare frambusak egin deu frutu gorri saltza bat. Kuliz bada? Bai, kuliz bat izango aldin bezan zela, ez? Bai. Gero dakau hemen konpota bat sagarrana mantekia bixatekin, azúcar bixatekin. Oreñan saltza bat, reduziuta, eta aranakin baitare ligauta pixkat. Eta oreña hoxe markauta, eta gorri puntu horrekin, ba hori, hola xen. Eta kastainan pure bat baitare. Platereratzea estetikoki, ondo dago, erakargarria, baino, jazta. Oreña, xosua dago. Ez dago ondo. Ez dago gorritua. Ez dago gorrituta, ez da alde batetik, ez da bestetik. Lau krema egitea oso testurantzeko engatikana postu egitea da. Gaztainaren apikin bat irinotxu, zaporez, baju xamar. Ez uste hau tradizionala dela, sagarra tradizionala dela, eta gaztaina tradizionala erabilitako teknikarekin? Bakazue denbora goen digan, batxuzue piplater, eta... Interpretazio horrei, bueltatxo bat eman jako bai. Buelta bat eman, uste berritzaile izateko, edo bueltatxo bat emateko plater tradizional bati beste gauza bat espero degula? Bueno, itxur oso aurkeztu den nik uste. Estetika ondo zaindu da doit, interpretazioa, baina nahi duguna da interpretazio hori beste nivel batera eramatea. Eta ez zuek, ez parean dituzuenak ez duzue lortu lehenengo platerean. Ogitzen nahi nez azkenian jasotzea aldenetetikan. Egia da. Bai, agian ez dugu erabat pentsatu nola, interpretatu plater hori. Eta, denbora ikusita, horrela jonda. Lehenengo plateran aurkeztu duzuena ikusita, interpretazioaren kontu hoi oso argi ez zaizuela geratu iruditzen zaigu. Kontatu diguzuena bigarren platerarekin egin behar duzuela, eskatzen dugunetikan askoz ere gertuago dago. Hortaz, heldu bide horri. Hauek ez dira nahi ditugun platerak. Bai, nik usteot, lehenengoa izen dela, igual denpora gitxitxu eta ez da kontroletan izan baina bigarrena eta hirugarrena bordeuteta. Ongi diztea, bigarrena eta hirugarrenakin ongi diztea. Bai. Lehenengoa nik usteot urdurizau, denbora gitxi. Akatsa handi bat, txangurruari, hankak eta aginak kentzea, hortikan ura galtzen duelako animaliak berak. Helduko bagenio fuerte animaliak berak askatzen duena, baina oso azkar isten du muskulua. Baina guk entzen badiogu, egosterakoan ura eta zaporea. Baina ez da ekitena bakarrik igual hankak egosiko dituzten. Hori da, beste aukerat guk ez dakigu. Baina
gorputza egosiko balute. Nik hori egingo nuke, aurrena hankak. Hankekin plater bat egiteko bakazu aukera. Pastelerari litroan zenbat irina botatzen diozu? 60 ez? Más o menos. Eta amago, bale. Goita marra, amabos. Kaixo, Oier, Gabon. Kaixo, Oier, zer da? Ole, hori da pastizier krema bat. Krema pastelera bezala edo azaldu mese zein behar ez zuten, no? Nik eginen ditut hemen petisu deskomposatuak azken finean, ez? Egin ditugu kenel batzu, frigituko ditugu oliotan, xokolete eginen dugu platerean ora, ez? Piskate desestrukturatu bat bezala, beraz, poliki abantzatzen gira, eta ikusiko dugu. Eta ikusten dela bina ez dut ezerringo. Mementoan ez, piztuko dugula beha orain, posakaso, beti erabiltzen alda. Nik orain piztuko nuke, posakaso. Bai, hori ginen dut orain, bedire gauza batzu lantzatzeko, eta gero hasten gira beste gauztekin ora ikusten. Ez azkenian azkatu den tresnak, alik eta eskura izateko, ez da? Bai, hori da. Azken txampan gaude, oi. Bai, torrikatik dena manen dugu, ez? Gato bezala hemen. Bai, gaur ja denek badugu kriston presioa eta denek eginen dugu bekien froga gainditzeko noski. A ver, vamos a probar. Eta betekia ere. Kolatuta dago? Bai, kolatuta dago. Gela iteko igual harinago mardu. Harina merdu, bai. Kendu parte bat, aligera. Ni idea potentea dute, Amerikana bat egin, Amerikanaren oinarrerekin gelatina bat egin, eta hori izango da kaneloi bat. Eta gero txangurruarekin bete orain. Gelatina hori ondo dominatu beharrekoa, Hori da interpretazio fin bat gure ustetan, eta finalean nahi dugun plater maila. Eta ozto horretik bandejak beroa behar du. Zer bestela gelatinak bere lana egiten du eta setxun oztutzen da, eta gordu egiten da. Masaz hori gero zer gehitzen aldiogu, bada txokoletazko pastelera frigoan, hau, txokoleta pixka bat raspatu gainetikan, ze pentsatzen ez du, ze gehiago egiten aldiogu gero. Frutu gorri zepe da. Frutu gorriak ez, bai, frambuesa batzu bota gainetikan. Bai. Gure txutxuak, ez da? Bai. Ez da profiterolak. Aurrena osade batzuk nahastu eta gero arraultzak gehitu behar dira banan. Behin nahasten zuazela, masa gortzen dijoa. Eta bukaera, indarra... Berda, ez da? Muskula pikin bat lantzen. Sukaldariok 5 minutu geratzen dira bigarren platera aurkezteko. Bale, bikain, sartu petizo grabean mesedez. Azukre pixkateken gainetik. Platera hona bilatzia. Bai, porque esto va directo al plato. Gelatina bat egin dute kaneloi moduko bat, eta ez dakit dola plater eratuko duten. Hala ere, plater hori ez dakit nik aproposena den kaneloi bat aurkezteko, eta horrelako interpretazio bat egiteko. Ze plater hori aukeratza esatetu? Agian plater bat, saltxa pixkat biltzen duena. Bai, harritu zaite, plater hori aurtzea. Eta urrutitik ari gara, Niñak aukeratu dago, Frigoan krematxoa, bale? Hotza badau, ipini kongeladorea markatu. Beroa badau, eman poltsan, bale? Hotza badau. Hau oliba oliotan, pixka bat ukitu bat emaiteko txokolateria aldatzeko, krematxoa prest dago. Txokolate raspatua gainetikan, hau frigitua, textura desberdinak, bat lehoja, bat gozukatuago, bestea kurruskaria, txokolate krematxoa, raspatua, garratz gelitzeko pixka bat platerean, tutti frutti, txokolatezko tutti frutti. Ez da beti berriz interpretatzea petisu masa hori ez, gatza, xokoleta, oliba olioa, petisuak frigitu, beste bat labean, testurekin barda landu. Eta gero, gehigarri batzu eman dizkiogu bukatzeko, eta ongi giretuko da. Sukaldariok minutu bat geratzen da. Petizuak atera behar labetikan ere bai, a ber. Venga, gumer da. Kontuz, Venga, oier. Dana deko zue. Oier, amen. Bale, ongi inda dago ez, hartu txikiak, bale? Txikitxoak, bai. Bai, txiki hartu. Hartu txikiak, bale? Bai, listo, bikin taulako bat. Tofe, lodi dau, Bale, bikain, oso mira. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Sukaldariok utzi tresna jarraitu hirugarren platera kozinatzen 50 minutu igaro dira. Bai, petizuetan estetika eta testuren arteko oreka hori sekatzen ari gira. Pozik? Bai, oso.
Beti. Platerarekin ere bai? Bai, oso. Igazkiz, Beraz, hemen baduze postre bat, xokoleta, oliba olioa, gatza eta petisuaren inguruan, Fruitu gorri pixka bat sartu diogu ere azidotasunaren zat, gatz pikin bat badu ere, txokolate puska batean. Ara, masa subi maneratan, bat ferrito oliba oliotan, berrizte ukitu bat emaiteko ere, eta tofi pixka bat gordea da ere xokolaren tarteketan. Txusaren oinarria egosi egin duzu? Errezeta tradizionalaren modura, ezta? Bai, hori da. Eta gero amaitzeko modua izan da prejitzea. Ez, bat egin dugu labean eta bestea frijitzea. Eta hau da? Bat egin dezute, lehenengoa? Biak. Biak. Bai, biak. Labean. Bat labean eta bestea frijitua oliba oliotan edo hemen honetan. Lehenengo platerarekin, gauz batzutan, puntua eta bar, baino kontzeptua zuzu harrapatu. Hau borobil da. Mirezker. Teknika berriak, prejitza betiko oinarri tradizional bati, txokolatea zoragarria dago, krema gozoago, platereratza oso fina eta orekatua da. Bai, aurkezpena oso ondo, eta nik buruan neukana hori izan, frajitzea. Ados, bai. Eta nahi nuen, eta gero jandugu ez, bai, eginen dugu, eta behar du postak laguntzeko. Ez dugu hastirik krakelin bat egiteko eta masa genetik emaiteko, ez? Beste manera bat ez ekerri behar zen, eta ara hau izan. Eta txokolateak kristan punta muten duzu. Minesker. Ea azken platera. Animo talde, osongikoaz, bale? Jazta. Bai, petisuarekin ongi joan zaigu, asko aprezatu dute epaileek, badirudi gustoko izan dutela, eta horreka zain duaztegoela elementu guztien artean. Esan? Gure krepan interpretazioa, kaneloi batzuk inditeu, amerikana beakin, eta gero, hori, txangurroz bete, txangurroa da langostinua, eta lora batzuk, pinoi tostatu batzuk, eta buket bat pixat errefreskatzeko, baita jatesun. Patera, zela, belua, epela... Bai. Oinarri bera da saltxa hau eta gelatina... Bai, hori da, pixata, aligera hau, zagur pixatik. Interpretazio bezala bide egokia. Hartu zuen plater tradizional baten oinarria, saltxa, entzekoa, gelatina bihurtu eta gainera orea ordezkatu. Interpretazio aldetikan, zoragarri. Gelatina oso ondo inda dago. Zaporea goxoa, baina teknikoki badaude adibidez hemen saltxa gehitzerakoan ikusten da ez dela saltxa lixo bat. Gelatinaren oinarria lixo lortu duzuen bezala, testura emateko aukera ere bat zegoen, eta saltxa fin bat lortu. Bai, Jabik esaten duen bezala eta niko. Aurreko galdera hortikan zeon lotuta. Hau, turmisetikan pasabidean, txinotikan pasatzen mazu, gero xantanakin loitzen hori mazu, badakazu saltxa finago bat. Zatekan hau, lodigua dago. Ja, ulertzet. Barrukaldian igual ez dakizuri zer pentsea jatzuen, baina igual txangurro gustua basauen, baina langostinoa... Bai, kanbazatia hondik. Larreiko presente niretzako txangurroaren kaneloia izan da, ezta? Gustos eta oso gozua, baina igual agian... Bidea hau da. Hirugarrengoa kasute. Azken plater hori. Joniñaki heldu, Venga. Jone saltxa amerikarra jonek egin du, eta, teknikoki ezin izan du, bera espero zuena lortu. Oier, Joniñaki, momentuz, Oier, zuen talde aurretik doa, petitxusari esker. Ingo deu, gelatina bat bezala, kaneloia bezala izango basan bezala, oza, krepa izango basan bezala, baina kaneloi moduan, eta barruan txangurro betia. Eta potxatzen inezia ondo potxauta gehatzeko. Horrek indar gehiago beharko, Bai, baina, oza, poliki... Beste bitro elabiri bestela. Bai, ez poliki lasai. Txikillo batzuk maiten, hori oso hundiak eta txikillo. Txikillo, ez? Bai, txikillo, jazta nahikoa. Osa, boton bestela. Sukaldariok 5 minutu geratzen dira. Repuetak maino dituzke bitan moztua eta gainetik matxik baren. Hau eta gero hartzen gara. Perfecto. Hola jarriko jote? Bai, niko lepineko nioke bai. Nahiko bete eskapotxolo, bale? Galitzeko nahiko... Bale, hori da, ikain. Hor ikusten da, tradizioa egin dutela. Erra egin dituzte ez da, labean? Bai. Ez dakitena da, zein buelta emango dioten,
plater horri. Maiz, nik ez horiek ikusten, prokitzeko. Ez da, eta naiz eta txus tradizionalak egin dituzten, interpretazioa non dago. Agian betegarrian. Hori da nire esperantza, bestela... Hor ja moztu. Zuk moztu. Visualmente oso politxe. Eta guztua badakit ona dela, porque txangurroa esan dabe oso potente dagoela. Iñaki, fritu gorriekin beteko ditut? Sukaldariok, 2 minutu geratzen dira. Vale, konpotarik dau? Nengo konpota? Honako baten bate konpotaz betetzen baditugu? Honakoak konpotarik... Zagarrakin. Bai, txurgutero. Jonek proposamen asko botatzen ditu, baina momentua izan behar du, planaren hasieran ez errezetaren bitartez. Ideiak botatzea eta ez bat baino gehiago botatzea ere, azteko aukerari sortu dira. Máquina, venga. Vale. Vale, zelan platerako dugu. Zelan, ez, azpitik. Amendik, zulo bat egin. Honekin. Txikia. Zulo bat. Vale. Eta pentsatu zelan platereratu nahi dozun. Ni egingo dut? A ber, nik ikusi dut, alde batetik ez egoela betekia eginda, maira begiratu dut momentu batean, eta ikusi dut ezaguzela behar ziren gauza guztiak elkarrekin ez egozela, eta niri hori oso urduri jartzen hau. Niri gustatzen zait dana antolatuta eukin, dana garbi eta prestakuntza bakoitzerako misenplaz guztia hor eukitzea. Eta ez zegoen. Petitxusakin... Krema bai ikusi dut, baina petitxuz batzuk betetzea... Baina ez dakiz ez duten ulertzen? Gezki azaldu gara? Interpretazioa? Zaketik ulertu dut. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Sukaldariak utzi tresnak, kitxu denbora bukatu da 75 minutu igaro dira. Bukatu da nortasunaren proba, Euskal Sukaldaritza berriari omenaldia egin diogu. Eta orokorrean final honetan, Euskal Sukaldaritzari omenaldia egiten gabiltza. Sukaldaritzak Euskal Herriari asko eman diolako, eta guk ere gure ekarpen propioa egin nahi dugulako hementxe Sukaldarien ligan. Balorazioa marrekoa. Talde lan izin da marrekoa. Eta holan akabe dugu, Oso posik. Ez dakiz paseko da, baina oso posik akabe dugu. Momentutan bai ikusi dut kaos puntu bat, nera aldetik ez. Sentsazio gazi gozoa da, bai. Hirugarren platerra presaka montatu bat dugu. Zuen platerak dastatzeko momentua iritsi da. Hauxe izan da Euskal Sukaldaritzari egin diozuen omenaldia eta egin diozuen ekarpena. Eskerrik asko. Beraz, nahi duzuenean. Oiar, zure taldearekin hasiko gara, ekarri zuen 3 platerak. Pentsatzen dut gure taldeak irabazteko duela eta espero dutez finalera iritsi nahi nuke ja bukatzeko lehiaketa hau azken puntara jo. Konta iguzu azken plateraren planteamendua zein den? Azken platera izan da pixka bat borrokatzea ez, mamuarekin eta horrekin gero egosten emaitea. Barazki guarnizio bat bazterrean, gero haragia bota, utzio fumet pixka batekin ere txikitzen zaporea konzentratzeko. Ongi geretu da, erroieto bat egin dugu horrekin, saltza konzentratu bat ipini dugu azpian, biziki konten gira, teknikarekin, biziki konten gira atera denarekin, eta espero dugu gustatuko zaitzuela. Zein da plater honen kontzeptualizazioa, non dago interpretazioa? Azken finean, gelatina landu dugu krepe bat bailitzan ez, krepe aldatu dugu gelatinagatik eta elastik horrengatik ez, aldatu diogu hori izan da pixkat gure interpretazioa ez, modernismoa ekartzea. Gaur egun kimikarekin ateratzen dira produktu berri batzu eta gaurko eratu dugu hori azken finean.
Bete garrixa, ikara garrixa dau, Barruko partia oso gozua dau, zukin dozu, Maria. Bai, nik uste plater honek dauzkala 3 gauz. Bata itxura, oso estetikoa. Bestea ravioliaren tekstura eta tamaina. Eta 3. zaporea eta barrukoa. Benetan, zoragarria dago platera. Bai, dirudi puntu batzuk gehiago emaiten dizkigutela guri azken platerari buruz. Eta nik ere nabarmendu nahi nuke. Eneko, esan nahi dizut, zoriondu nahi dizut, zure neskalaguna eta ama hemen daude, eta nabaritza izu, pozik zaudela, eta aserre hori alde batea utzi dezula. Horrengatikan ere zorionak. Eskerrik asko bai, ondo torriate. Izan, beti apoio bata, eta horre gaitxi gizpazan izango, nitzen egun gamen. Ezkin eureke lagunduzti hemen egoteko, aguante hoiztien nira sarri epe bai, etzien asko pageot, eta eskertu guretzati bai Mariari eta bai amatxuri, hemen egotiarren. Maria. Zer. Emozionauta. Bai, sensible nau gaur. Sensible. Bai, urduri be bai. Normala, gertatzen dela, lan bikaina egin dute. Bai, niretzako nire irabazlea da, zikeratik, eta bera badaki oso arrano berataz, eta horrela jarduko beti. Niretzako dana isen da, ez kriston apoio hor gradan, bai Maria, bai ama, eta oso berezize, ez? Egunero ongo bazien, igual hau diferenti izango zen, baina bai, gaur oso posinau, ezin oso zarratu, oso gustora. Jon Iñaki. Jarri zuen platera, mesedez. Mesedez. Ni guztu gatu nahiz aurreneko, bigarrengo eta 3. platerakin. Goia epaiak esango, ondo don, edo ez. Jon Iñaki, azaldu, mesedez, azken platera. Bruskari hori eman dio pinoi garrapinatu batzuk jarrita gainetikan, eta geho, indeuna da, tajetia infusionatu esnetan, da horren aire bat. Tajetia lorian aire bat. Eta hori, txokolatia, eta gero aziotasun puntu amateko, frambuesa kuliz bat, eta hoxe. Teknika borobil dago, zaporea oso goxoa, baina ez dago interpretazio hori petixutik aratago. Hau esan dugu, Panier Flerein egitezan gozo bazala, Tatus Fonbellidaren jatetxean, eta handik ona, petixu honek ez dauka gauz desberdinik, itxuraz eta zaporez, nik esango nuke ez. Askirako platera ere esan dugu, arrunta zela. Osagai desberdinak zeuden, erabili dituzute, baino egiterako momentuan, bai aurkezpena eta bai teknika ez zijoan guk esandakoaren inguruan. Ez dakit, zer pentsatu dezute, hau aurkeztu eta guk esan dizugunean ez zegoela ondo, zer pasara zuen burutik? Beste platerai teknika gehiago jartzia, eta hori, teknika berriztatzaile batzuk sartzia baita. Horrek etezkanak beste aplikatzia. Danon artean adostu dozue? Bai. Hasierako plantamentua zan, eta gero airian teknika da hori izan da, iten egina momentuan, aira tingo dugu da bestia, joren esan dit, aira tingo dugu da, venga, aurre, hoxe. Azkenean, ez dakit, hasieratik errezeta argi ikusten ez badozu edo egiterako momentuan trabatzen bazaizu, batzutan blokeatu egiten zara edo ideiak nahazten zaizkizu eta azkenean batzutan ez dira gauzak ondo urteten eta gaur erdizka urten zaizkigu. 3. platerraren emaitza ezait asko gustatu. Kritika gaitziak egin janaiko bakat. Ene esplikatu berekin, ez. Urduri ikusi dut. Ezkeni bestetan ez dut horrela ikusi, Jon Iñaki. Segero aurkezterakoan eta dana ez dut bat ere fin ikusi. Esan diot, etortziak hartaka, jatea. Ardelanean importantzia asko dauka lasaitasuna eta segurtasuna transmititza, eta batzutan ez dut hori jaso. Ez dakiz pasau dan pareko talietaz, baina pixka tristezela ikusti dut eta pena matitu ikusti. Ados?
Epaiek erabakia hartu dute. Erabakia esan da gero, talde batek zuzenean sukaldarien liga utzi egingo du, eta 3 sukaldari azken desafiora pasatuko dira zuzenean. Oraingoan azken desafioa positiboa izango da. Izan ere, bertan azken desafioan erabakiko da nor izango den Euskal Herriko sukaldaririk onena eta 25.000 euroen irabazlea. Gu hiruon partetikan, Seioiri eta gorantzauten guztiori eskerrak eman nahi dizkizuegu, nola lehiatu zareten, zein sukaldari fin izan zareten eta nola eraman duzuen Euskal Herriko sukaldaritza mai honetara. Sukaldarien ligak ez zuen gutxiago espero eta gure partetik benetan eskerrik asko zareten sukaldariak izategatik. Baina, talde bakarra igaroko da finalera noski, eta talde hori Guk irabaziko. Mariak, Oierrek eta nik. Uste dute bigarren froga hau Oierrentzako dela, sukaldari buru lanak ondo ditu. Bai, tentsio bat nabari da urreko taldean ez dakitze pasatzen ari den, baina bai ez dira oso hurbilez bata bestengandik. Irabazlea Oierren taldea. Zorionak, Oier, Eneko, Maria, azken desafioa jokatuko duzue. Bai, heldu da momentua ez, azkenan jaira bazi dugu, pasako gira beste frogara eta bikain bai asko postu gira. Zuen artean dago, sukaldarien ligako irabazlea. Zuen artean dago 25.000 euroen irabazlea. Azkenean lortu dugu finala hundira jatzia eta nik uste dana emango dela final hori joazteko. Maria! Zer, Josi? Hemen salto ingo, ja. Ai, arro, nerviosa, oso nerviosa, baina oso posik, zeia azken finalean dago, da onenak irebazi dizela. Onenak indizela. Baina zorizonak, irurori, dan hori, baina batez ere gaur, eureri, azken finalean egongo zarelako, ondo inzue zeuen lana, da onenak irebazi dizela. Aupa! Maria, zuk ere etxekoak oran dituzu. Emozionatuta? Bai. Eta etxekoak? Emozionauta? Oso pozik eta oso arro, bea ja finalea iriztiaz. Eta, bueno, ja guretzako ja irabazi du. Así que lasai otia, beak transmititzea bere sentimendu hori, bere pasi hori, bere platerian, eta dana ematia, eta jazta gu, arro. Maria eta ni, bai, gora berak izan dira gure artean, baina horren superongi eta azken frogara guazik errekin. Oier, emozio pixkat? Bai. Kristona. Eta zainak, ja, bueno, ez dakitela ez gora, ez bera joan, ez dakite ja, nago. Baina gau asko irabazi dute. Lehenengo egunetik, amantal beltzarekin. Eta gora bera asko, eta gaur bizikia jona izonera iritsi naizelako ez, pixka desafio pertsonala izan da ere, honetara botatzea. Pentsatu nuen, proposatzen dautate, beldurrak entzen bat diot, gogoa dut egiteko, bai nahi dut. Eta usartu naiz eta honera iritsi naiz eta ja asko irabazi dute. Zorionak eta eskerrik asko. Bai, taldeak osoa ez, asko eman dugu azken finean, eta orain azken froga izanen da erabakiko baitan ongi, giro hona gure artean, eta dena matera beste behin, eta oberenak irabaz dezala. Besteen tristura, zuek, zemoz, Jon Iñaki? Esan da oso lasai. Gustua egin dago lanakin, behadikan sentitze, behadikan egia zen, barkamen askatu diet. Tío, me cago en la puta, macho, me cago en Dios. Hostia. Iba irabazlia, me cago en Dios. Irabazlia, me cago en Dios. Balio, baitza aldera. Bai, beti esan dut, ez dago ez dut inoiz eskutatu hori, irabaztera etorri naiz, eta ez dut irabazi, niretzako porrota. Balabi,
sukaldari trebea zarela, plater bikainak egiten dituzula, eta zuk ekarritako eta prestatutako platerak zoragarriak izan direla. Animo baladi. Hortxe egon zara, baina, bueno, azkenian ezin, baina onaino alioetia kristona bebai da, osea, nik uste dut horrekin geratu beharko zarela. Ongoan. Egin duzuen lana zoragarri izan da orain arte, benetan diogu, bihotzez, onak zarete, eta bihar hobeagoak izango zarete. Eta hortan inorrek ez zaituzte frenatuko. Neu lehiaketa bada, eta gaur horrela tokatu da. Olako saio bat egitea, aurrera pauso bat da mundu honetan. Azkenean, egia da sukaldaritza boomean dagoela orain, baina beti ere ondo datorkio bultzadatxo bat. Ez duzu barra. Baina ni lasai ni joa etxea, lanea, ni bakit ze balioeten, eta lasai ni joa esan da. Zure jendeak behar zintuenean, beraiekin egon zara erakutsi diguzu, sukaldean fin aritu zara, erronka zai aurre egin diezu. Ez da lan erraza finalera iristea, sukaldarien liga horrelakoa da, baina zuek zareten sukaldari puskak, badakigu oraindik etorkizunan ikusiko zaituztegula, bidetik topatuko garela. Mundu txikia da, sukaldarien liga handia da, baina gero mundua badakigu oso txikia dela eta oso gertu gaudela da, no? Orain bai, azken desafiora joan bergara. Nire favoritoa, neu esango txut, ez? Nigo txekin, nigo tirabazi, oin besti bejolazten dabe, argi dau, eta ikusko da. Niretzat hau amets bada, gaurko gune amets bada, final handira jatzia beste amets handi bada, eta ni honekin ja niretzat irabazlea naiz. Bai, azken txampa da, orain irabaztera jen behar dugu, bai. Azkenean iritsi gara sukaldarien ligako azken finalaren desafiora, azken desafioa iritsi da. Gaurkoan Euskal Sukaldaritzari gure ekarpen propioa eta gure omenaldi berezia egin diogu. Hasi gara geroari begira, ez nola ikusten dugun Euskal Herriko Sukaldaritza. Gero nondik gatozen aztertu dugu, eta orain, jakin nahi dugun noraino iritsi gaitezken zuen ametsarekin. Zuen ametsa betetzeko osagaia, ezin bestean legatza izango da. Finaleko osagai nagusia. Gaurko proba librea da. Azokara joango zare osagaiak hartzera, nahi zuen osagai danak hartzera. Eta gero, osagai horrekin, zuek buruan dauko zuen amets hori platereratu egin beharko dozue, legatza protagonista izen da. Zuen ametsa kozinatzeko, guztira 60 minutu izango dituzuen. Lehatza erabili behar duzue, baina hortxe dugu gure azoka. Eta 30 segundu izango dituzue, azokatik behar dituzuen osagaiak hartzeko. Ados? Bai, ikusi ditut ez, berrizko nietan produktu horiek, eta ez dituzten hartzen besteek. Berez baldin bazaudete! 3, 2, 1, sukaldariok, azokara! Gauzak garbi auki berdia buruan, zena ezon, eta ez zentrau beste grabatutzen, hortak bakarkan pun. Algak hartutez, perejillo baina gero kaldoa sartu zestan, da bentzibizte, urte dazte, buelti montza zestan ondoko loketan hauela, total. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Txirlak antzi ditut azken txampan, baina, egingo etarik ere. Pinpan da 5, 4, 3, 2 bat, eta behitxu gozestara, kaldoa, perejila buru bat, berakatz bat. Bueno, Eneko, denbora aukidezute, osagaiak eta hartzeko. Jeusin jazte da ez dut egin denboraik ezetako. Ez teko zeinik nondik agarru, bez. Ez teko terrazeta bat atzeko moduko generoa. Maria, zerrakazu pentsatu egitea? Arraia algakin ondo eramatea, eta horren inguruko zuze. Más o menos pentsautan ekanakin jungo naiz, baina, beste mugu bat ingoet. Oier, zuk pozik, osagaiekin? Pozik, basikoa badut, agian zeu zer jantzi dut, ez dakit gehiago zer dutan saskian ez. Ez, gero badakit zer bat dutan gutxi gora bera, eta ongi, badakit zertara joan.
60 minutu izango dituzue zuen ametsa platereratzeko. Sukaldario prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, sukaldariok eman zu! Maria, Eneko, Oier, plater pertsonal bat nahi dugu. Ondo nabaritu dadia zuen sukalde maila. Nek egingo dut koskera klasiko bat, azken finean da nire amak egu berri guziz egiten zuen plater bat, eta nire lehen da biziko nagusiekin, familia bezala kontsideratzen duztanak, egiten genuen erreztate bat ez, berri ikasi zidaten haiek ere, beraz hori egingo dut ez, pixka bat. Legatza, koskera. Ez egingo du, esparraguak, ilarrak... Osai guztiak ditu. Zer egingo duen eta nola eta zein ordenetan, ez dakit, baina berak legatzak koskeran egingo du. Gazten nintzelarik nire lehen esperientzian koskera sukaldatzen ginoen ere bai ez, nire negusiarekin eta erakatsi zidan hori egiten ere ez, beste behin. Hartutako saldakin zerbait egitea, netako akatsa. Eneko hasi da saldakin. Ez alda hobeto fume bat egin. Legatza garbilu eta fume. Legatza oso izanatu dira. Legatza zapore atea. Zein goten, idearik ez tegote momentuen. Urteta aztena, bedar bat zutekotez, berakatza dekot, perla batzuk, eta bueno, saltza berde antxeko bat edo saiatuko naz, por lo menos. Zeus ere itzen. Hau bai dela kozina aprovechamiento da, ez lehenguneko. Dekoten zestiegas, Eneko, hasi pentsetan plateran bat, elaborazioan bat, base hau, honek esteko bat pitxure ona, da final baten gauz. Azkenean, Eneko pixkat galduta ikustez, bere osagaiak ez ditu hartu. Eta horretik, igual, Oierrek edo nik posibilidad egio asko. Maria, eta bieron. Ikusiot, lehenko probi irabazien ju, osea que meritoak danok inguz, hemen egoteko. Oier, Oier. Galdera, legatzari zein tratamendu emango diozu? Eskamak kenduko dizkiot, kendu gero egatxak eta guzti, eta gero erdiko lontxaterako diot betea, kuskeraren hori baliatzen delako, gatz pixka bat, gura botatzeko gero paperetan, gero irina aztatu, zategian pasatu baratzuri pixka batekin, apenas kolorerik eman gabe, eta gero joan kaldua botatzen poliki-poliki. Fumeta, egiten poliki-poliki. Poitoreko mardu baina likido betan, koskera hori da. Fin-fina, zinez, ez du potxorotasunik behar da pil-pil bat horretara noa. Zorte hono, irrikitan emaitza ikusteko. Bai, plater tradizional bat da, baina beste modu bat ere egingo dut, ez? Beste textura batzuekin landu, beste manera batez, egosfen kontuekin kontu zibiliz. Nahet legatza konbutan marina bezala, gero algakin da jolastukoet, azkenean algak zapore diferente badak eta horretik. Gaixo, Maria. Ole, Maria, zein da plana? Azkenean, nizu maierra izan da, eta etxeparian algapioa dazkatenez legatza algakinaet in. Orduan, emendakat salmuera babezela konbukin, azkenean zapore hori... Gastatu duzue konbua ze gatkuntioa duen? Bai, horretik gatkuntio sartu dio, eta ez teuki ber, demo piloa, ez? Bere, ez nahi nunin algan bizkotxo bat zoiakin. Nire hasierako intentzioa hori zan. Baina, irina eta rautzik ez dut ikusten nik hemen. Ez. Zer ingo duzu orduan, legatzalekin, baina nola prestatuko duzu? Hori da. Ingoet, azkenean, algakin daula, azkenean, inojo de marrau, hau, leku pietan alda horkiu, eta horrek zapore pilua daka. Orduanetin, saltza bezala behian, horrekin, azkenean, nia bastozen ibilinutan lanian, karrilen, eta anite genuen, saltza beberde bat bezala inojoakin, eta olako antzeko nahetin. Eta legatzari ze tratamendu emango diozu? Plantxan eta labian bukatuko. Plantxa eta labian bukatu. Bai. Zorte hon, Maria. Zorte hon, Maria. Bakuntu temporarekin, Bai. Gustatzei legatzak produktu humila eta xumia da, eta asko gustatzei berekin lan egiak bai. Gaixo, Eneko. Eneko, hartutako saiekin. Zein da ideia? Zein da ideia, kaldo batengot, lebatza alga batzukaz egozikot, gero fondo bat ingotzat, olan igual beleute bat, eta ze gehiago ikuskot, haber dauenagaz, ia, urun apur bategaz edo, ia zeus ere Batxuri beltza, batxuria, hori majau bat ingot, bai. Osai divertigarri bia, jokoa ematen dutenak. Super. Zorte honeneko. A ver, biko dut. Segin. Azinaz pentsetan, berakatza dekot normala, baltza, hori joa dekot, inaldot berakatza nolan pikau bat edo manjau bat, inaldot perejilegaz igual hori joan bat, gero kaldoa dekot, buruegaz igual salda murriztu bat,
Sukaldariok 40 minutu geratzen dira. Oier, gero urunei txikostazu, ez da? Irina. Bai, eneko utziko dizut bai, noski. Badirudi trukean ari direla. Trukean ari dira, bai. Laguntasunean horrelako final batean. Bai. Bata bastia Irina utzi. Legatzarekin historikoki, badekigu Irina osagai garrantzitsua izan daitekela, eta agian Oier estrategikoki ez da oso finari. Agian kalte egiten alditenek hori mozkin bat prestatzeak ez, baina berrezko baldin badunik utziko diot. Kaixo. Gabon? Badirudi denak nahi duten osagai bat dakazula. Bai? Eta zengo dugu? Zein diezu, denbora saldu edo beraiei edo zein diezu? Ez, utziko diet, osa simpleki, baldin bat zeu zer interesatzen dagoena gian trukatuko diet, besta zuzten diet, nieto genez nire rezeta egitera ez hemen ibiltzera horako gauzekin. Eta zein diezu? Legatza hilak bidibilekin, zentzuriekin aholtze goxiarekin, irinatan pasata pixka bat, baratzuri olio batean. Koskerak irina damaki? Bai, pixka bat arrainari kapa hori emaiteko, eta gero saltza pixka bat potxorotzen joiteko goxia lastartaginean fumatarekin. Bai. Ziur dago? Bai, segur naize, hori Antxona Milibiak erakatzizatzen aldaburuan Larresoron 2009 eta 2014 urte inguruan. Nire lehen da biziko nagusia izan zen familia bezala, eta nik oskera ingotet berak erakatzizidan bezala, eta amak egu berri oro egiten duen bezala. Vale. Lapurdin, Ipar Euskal Herrian, ritxiki batan Larresoron Antxona Milibiarekin. Esperientzia oso politak, bai, asko ikasten nuen sukaldaritza tradizionalari buruz, ez, Euskalduna. Hemen legatza pixkat, marinatzen da uratzen pixkat konbuan. Ni txikitatik plaira junaiz, Zumaiko Itzuruneko plaian alga pilo-piloa zeuden. Eta lagun bate beti bota itezizkin aurpeira eta zatezin, Maria, hau janitea. Eta txikitan gu ginean txikiak algak etzo de modan detzian jaten. Eta gaur egun bai jate iala eta horregatik egin bat. Inojo batzu pixkat garbitzen eta honekin haetin krema bat bezala. Eneko egiten ariena gustatzen zait. Algak ero kentzen badio, noski. Konbu algak testura ez dakar xamarra daukelako bestela, eta hori egostea, horrendi, pixkat emango dira. Sukaldariok 20 minutu geratzen dira. Ia, Oiertxu zelan da bilen. Ongi. Berazkia prest ja. Kumeta bukatzen ari da, izanen da legatza erdian ez, hori tradizionala ez, jolastuko legatzarekin, hemen denbora gutxi dugu, ez dugu temperatura apalik egiten ahal ere. Beraz, tengo dutana da jainenen klasikoa, eta gero eginen dut birgen saltsa bat bezalazken finanzituen pixka bat, oliba olioa esparrago aldenteak, aholtza xuringoarekin. Gorringoa eginen dut pixkat mainu sat bezale larsai purearekin, eta gero joan ez nuen emeten espatula kope bat zeskunta ezker saltsa bat, eta gero moztu perrexil olio batekin. Gauza asko nituen egiteko azken finan, eta azkarri bili behar nuen, beraz, bai, azkarri bili naiz gauzak egiten, menan ongi. Oier, furuna purbetizteri pai? Hartu. Nik geuz egitxauko gane zen, klaro, kompartiko nabela, ez? Ez ez izango bazten be, ulertuko naben, Baina bai etzazte eta baliatu inaz. Irabazten baute 95.000 euritzago izango die. Hombre, uruna purbet, 1 gramo pagei bat zatezen, pagego zatez. Ez tegot inungo arazoarik. Hemen nahi naiz inojoa trituratzen azkenean saltza bateko. Nahi nahi diot limoia bota, berezin behar nuen limoi saltza honekin ingoet, eta berde-berdea gaupa, polipolitxa. Berez bizkotxoa nahi nini, baina frijitingo eta frijitango gaukoa. Sukaldariok 10 minutu geratzen dira. Nik hasi nahet, jatetxe ezberdinetak jun, probau, lan hain, eta ja, bai, futuro baten bai bak nahetela zoze monta, baina
Oanikan 26 urtekin ez, igual 30 baina oanikan 26 ikasi berde. Bueno, Eneko, familiakin ondo hemen, ezta? Bai. Amakin... Familizia azkenin dano gara, Hemen azkenin hau da gozada bat. Bai, baina... Norbait falta da? Bai, aita falta da. Baina, ondeko. Hori zer da? Hau da, beran sinadurie. Eske ez da geratzen besterik. Azkenin bizi zen betokeiaku, zeurre itxi danari, eta... Eta irabaziezkeo, berantzako izango litzake? Bai. Omenaldia? Bai. Bai, izango zen. Da, bera gaitxik. Irabazten baten bera gaitxik da. Azkenien berak dakizien dana erakutsizten, bizitzen, beragaz. Gitxiko iziduna ben lanien, baina, bueno. Nik lotuot platera azkenean arazo bateri eurren bidakola, ez? Guk familizen azkenean hori bizitzen dugu, eta platerari bardin nintzat. Hori amagandik ikeziot, arazo bat, soluzio bat. Sukaldariok 3 minutu geratzen dira. Oiarri ez dakit demora emango nion koskera ongi platereratzeko eta fina egiteko. Maria elementu guztiak ditu eta platereratzen hasi egin behar du. Eta Eneko elementu guztiak ditu eta sekulako itxura du kurruzkai horrek, Hasi da platereratzen da, bai. Eneko platerak piztuna itxura duka. Eta oiarren platera zatik esatezu? Elementu guztiak oraindik ez dauzka amai gainean eta platereratzen hasi behar Belute bat egin du? Ikusi diot krema bat, ikusi diot zentzuria, ikusi diot legatza zartagian ezurra pikin bat ateratzen zaiola, baino hasi behar dute platereratzen. Ikusi genuen Maria Gitze pasatzi zaien arrozakin. Eta eskerrak asmatu zuen bere plan horrekin, baina justu. Eta oierren puntua gula beti enplatatzerakuan izen da. Bai. Prozesu ona eta teknika ona, baina azkenengo momentuan, gora beratxo hori. Bueno, beti azkarri bili behar da, fogetan ez, denbora irabazteko. Dekot, lebatza egozikot eta gero markeu. Dekote, kokotxo apurbe marketa, dekotez taiarin batzuk esparragonak, perla batzuk, zeboino apurbet, holane zein duxel bat edo manjau bat berakatzana, da berakatz baltzana, eta dekotena da, osea... Horixo bat, perdie, perejiena bebai. Sukaldariok 20 segundo geratzen dira. Animo! Venga, va! Ni oso pozin egun platerarekin, elementu guztiak bat dauden, nik nahi dituen bezala, beraz pentsatzen zire bazteneko aukerarik badutara horrein bai. Azikeran ikustezun irarpeize zesti ikusten, eta kabuen... Pero ukiten agaz, eske nik ez dakit inok beste plateran bat ataralde hoenik. Bai, estetika importantia da plater baten da. Final bateko proban nire ustez klabia da, eta azkenean loriak zapore badak eta zapore hori matia platerai. 5, 4, 3, 2, 1, denbora! Denbora bukatu da. Bukatzen ari da Sukaldarien ligako finala. Aurkeztu zuen platerak, zuen ametsa, da eskerrik asko Euskal Sukaldaritzari egindako omenaldiagatik eta zuen ekarpenagatik. Egia esan da guztua, no? Plater honekin. Niretzan nire irabazlien naiz. Indituten programa denetatik, presioa aukideten denetik. Pentsatzen merezi dutala irabaztea, handutan lehiaketa pilarekin. Berdin jute dago, baina dintzut, edonok irabazi aldeo, baina bebai dinotzut, onarte aiegetie, nintzako impensable izan zala. Euskal Sukaldaritza mundu
osoan zehar da ospetsua eta gu oso arro gaude horrekin, horregatik sukaldarien ligan Euskal Herriko sukaldaririk onenaren bila ibili gara eta iritsi da momentua sukaldari hori norden jakiteko eta 25.000 euro daude jokoan. Zuen platerak dastatzeko momentua iritsi da. Eneko, zurekin hasiko gara. Eukiten agaz, nik ez dakit inok beste plateran bat atara alde hogenik. Azkenien, baina zut komponentik egiten joanaz, gero lotuin jote zeuren artin be azkenien zentzu bat eukiteko eta oso gustora geratu naz. Azaldu, mesedez, Eneko. Nire lehenengo ide izan da lebatz bat itxeko saltza berdien. Eukitez, ikusiotez, agar, Santana, Lecitina, ikustez, mile geuse da buruek esplote bizte. Eta esan do, baldote inaire bat perejilegaz, lebatza bardina itxeko izenaz, hori bai, algan bile segiduen joanaz. Gero izenaz itxeko agar bat txakolinegaz, plateraz pilen, berakatza antzeko zeus ere itxeko izenaz, mile geuse. Osea, 30 segundoan, eta buruen hainbeste geuse, imposibli da. Azkenien, arazoak eukite supermerkauen genero hartzeko, eta hartuotena izen da, diotxut, perejilapur bet, esparrago bat eta erdi, berakatz buru bat, berakatz baltza burtsuet, horrek perlak eta perejile asko. Orduen buelta bat emon birzentzat, pentsetan hasinaz eta burbete kaosa izen da, baina gero argitzen joan jate ez, da azkenien arazoa neurrien konponbide bat topetie, eta hori da eukibidan jarreri ez, nik amagandik ikesiot, azkenien trabasko eukiguz eta eurrera itxen, eta hori amari eskertu bitzat. Eta gero injotena da lebatza egosi diferente, ez? Baina, emaitzegaz posin hau, dana emondot, jau txitsu inaz, azkenego programa izen da, finala ganera, eta hor dau, hori naz ni, azkenien, geuzeko kertzen dienien, eurrera eta bidea, eta hori, badinetut, ondo barneratute dekot, que espero disfrutetie. Dastatuko du, eskerrik asko. Eskerrik asko, Eneko. Gustatu zaitena da, nola lau osagaiekin, zerbait esateagatik, nola borobildu dezakezun plater bat. Eta hori da, sukaldari on baten ezaugarria. Zorionak. Eskerrik asko. Legatza sineste sina dago egiz esan da, eta kokotxa puntu hori baratxuri baltzakin eta beste puntx bat emoten dutzo, ez da, gainetik bebai. Gero beste, zenbat elementu daukon plater honek, ez da, zainzurixe alde batetik, beste crispy hau krujiente hori beste alde batetik, eta eske dana dauko. Eskatu dugueneko, sukaldarien ligako final honetan legatzari merezi zaion garrantzi ematea eta legatzari eman diozuna benetan mirestekoa da, legatzaren puntua, zaporea, eman diozun buelta saltxari ez, egoerari buelta nola eman diozuna zaparte, zenbat elementu platereratzea lortu duzun elementu gutxirekin. Zerbait esateagatik, batxuri beltzarekin kontuz ibili beharra dago, zapore gehiegi izaten duelako eta agian bakarrikan heldu ezkero, ahoari kontrapikin bat egin diezaiokelako. Baino ordu betean horrelako plater bat egitera ausartzeak, gure miresmena, benetan, zurea da. Eskerrik asko. Bai, posik, badinotzut, eukiten agaz, zintzua tara beste hauserik. Eta holan guzti izena, posik. Oie, rekarri zeure platera, mesedez? Horoko gehan, ongi ikusten nire platera beste narekin konparatzen badut, agian ez dut batere gastronomikoa egin, nik egin dut gehiago xatxinpleago ez, baina ona, nire testurak nituen buruan eta egin ditut plateran daude. Konta iguzu. Nire koskeraren bertxo freskatua azken finan ez, egan zinuten bihotzeko platera bat egitea edo istoraztekana, nire tzat historia duena, da bihotzarekin egiten dutana, pertsonalean asko sartzen dutalako. Hori koskera bat azken finan ez, hilar biribilak, aholtzea, zentzuri batzu, perexila, koskera saltza. Hori, hor dira denak ez, binegreta hori, freskura hori, perexilarekin, muselin bat, jaina, bere koskera saltzarekin, zuek erango duzuen. Gastatuko dugu.
Eta gero hori da, koskerazten niri amak berri goro egiten zen plater bat, eta lehen da biziko nagusiak, familia bezala ikusten dituzten nagusiak. Erakatsi zidaten plater batez, Antzora Milibia, Larresoro nibeligin elgarrekin lanean, eta txori honen pasatzen koskera bat egiten ere, eta bere amak erakatsi zion, da pixkat transmisioa ez, eta gaur ninator ekartzera pixka bat, freskura pixka batekin, hausardea pixkatekin, baina gutxi, ez? Tradizionala egon behar du erarek ere. Nik uste dut oier, asko arriskatu duzula gaurkoan plater tradizional bat egiten. Tradizionala izateak, estetikoki, geixiago zaintza ere, eskatu dezake. Tradizioa izanagatikan ez du zertan esan plater bat, oreka estetiko bat izan ez dezakenik. Eta niri hemen, agian estetika pikin bat gehiago zaintza eskatzen dit plater honek. Aurkezpena, igual ez da polita, eta gero koskera erara egin bazenu, esan zenezaken, edo aurkeztu zenezaken dekonstruzio bat bezala. Lehen aipatu dut hori ez, hemen entzina, baina gana dantzi zaite menitzei jaitea, baina freskatu egan dutalik zen piskata behitua janei nuela. Nik uste duzuk esplikatzerako orduan, eta ikusterakoan zelako teknikak ze ondo erabiltzen dituzun, eta ze klaru daukozun zertarako den gauza bakoitza, eta zenbat irizpide eta zenbat gauza ipintzen duzun plato bateri, ez da? Eta gero, adibidez hori hemen ikusita, nik hemen arrautza ikusten dut. Lehenengoko gauza, ez da? Eta pena ematen dau, zuk gure duzun transmitiru hainbeste gauza, eta hain historia izagarrixa gainera, da zela baitxera platora beste modu bat eraltzen diez niretzako. Gura postua, baino arriskatua ere. Eta asumitzen dut bihotzaren ekin egin behazen plater bat eskatu duzu, eta nik hori egin dut azken finean. Estimatzekoa da, zure bihotza platerean jarri izan obier. Bai, hori asko eskertzen dugu. Testurekin lan egin nahi nuen, freskorakin, eta hori. Agian edimentuak ez ditut zein du aiek nahi zuten bezala, epaileek nahi zuten bezala, beraz agian ez du jatzera behar nuena gainetik ere, gauzak beste manera bat ez egin ez, portzio txikiago bat agian ere, zein duagoa, bueno. Maria, mesedez. Egia esan da guztua, no? Plater honekin. Niretzan nire irabazlia naiz. Indituten programa denetatik, presioa aukideten denetik. Ez bali bat irabazten nire buruakin oso pozik jongo naiz, eta niretzako nire irabazlia naiz, aunque irabazi programa edo ez, niretzako nire irabazlia naiz. Orkestu platera, mesedez. Niretzako itzurneko playa da, azkenean Zumaiko gure playa da, eta han alga pilo-piloa daudenez, azkenean txikitatik bilige hor, eta algakin, hasi naiz, eta hori nahi nun transmitu plateronetan, azkenean legatza algakin da. Nik egia esango dizut, hasieran beldurra nuen horren beste alga eta azidoekin platera zaporez gehiegi igoko ote zen. Baino oso fina dago zaporez, legatza testuraz, eta azpiko zopa horrek oiara eskatzen du. Berberetxoak agian ikin bat lehor azkarrei iriki dituzulako, 10 minuturen faltan okerrezpanago berberetxoak irikitzen hasi zara, eta gian horrek berberetxoaren testura bera ikin bat lehortzen du, denbora asko geratzen delako. Baino algen alde egindako apostua oso fina. Niri asko gustatu zait. Nik aukeratutako osagaiak ikusita, nik nire buruan nik zer egingo nuen hori izan nire idea. Eta nik ustet, nik buruan neukana nastuz, osagai guztiak nastuz, helburua oso polita egin dezula, gusto pila batekin, eta oso boro bilduta. Ez dakit Zumaiako playa da, baina niri playa bat etorte jate usainera lehengokoa, legatzo hori oso ondo markauta, testura aldetik perfecto, eta algaen salda edo sopa honek dauken freskotasuna eskertzekoa da, beste harintasunat ematen duzu platerari, ez da, oso freskoa eta oso agradablia jateko. Uste dute hemen ere, enekoren kasuan bezala, bien apostuak mirestekoak direla, arraiari eman diozuen tratamendua ezberdina izan da, algekin jokatu duzue eta biek lortu duzue gatz eta testura berezi bat. Ez dena ohikoa, biak arriskatu duzue, sukaldearen legako finalean hori nahi dugu,
eta bien emaitzak, ostras, benetan harrigarriak eta goxoak. Zorionak, Maria, plater zoragarria. Zerrik asko. Zorionak, Maria. Bai, azkenean, Zumaiarrak esan da beti Zumaia joango da, eta beti bihotzean dakau Zumaia, así que hau nire zentzia da, nire bizitza da platera. Epaimaikideok, Sukaldarien ligako azken erabaki hartzeko momentua iritsi da. Bai, iruron epaizentzuot, bai igual oierrerik kaina gehiago sartu utzila, Mariana oso ondo gonda, eta niri bai, azkenin eurek erabakiko dabe, baina pega gaitxik izen biko da, detai etxikizia gaitxik izen biko da. Eskerrak emanez iruidi, Sukaldarien ligako, historiako, lehen da biziko irabazlean norden esango dugu. Eta esan bezala, historiako Sukaldarien ligako lehen irabazlea plateraren oreka eta sentsibilitateagatik, Maria! Maria Sukaldarien ligako historiako lehen irabazlea zara, 25.000 euro zutzako. Eske ez sinisten niretzako hau amets bada. Ez sinisten enmeneutia, ez sinisten nik irabaztia. Hau edanan kontra nik irabaztia, azkenean ni nintzen danetatik gaztiena. Eta profesional, neska profesional gaztiena nik nintzen. Eta nik irabaztia mutil hau edanai niretzako orgulloa. Txeke hau zutzako da, Zuzara Sukaldarien ligako irabazlea, Maria, 25.000 euro zutzako. Eman eskerra familiari lagunei, hause izan da Sukaldarien liga badakigu, hemendik pasatu diren Sukaldari guztien berri izango dula, hemendik kanpo ere ze izarrez josita egonda saio hau. Eta hemen gure izarri tiziratxuena Maria Amundarain 25.000 euroen irabazlea. Eta Euskal Herriko Sukaldaririk onena hause izan da, Euskal Sukaldaritzari egin diogun ekarpen xumea, ze oso arro gaude Euskal Sukaldaritzak munduan duen presentzia. Eskerrik asko guztioi, plazerra izan da.